Itzekin, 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 itzekin. Oinetakoak lotu, ta utzi oinei libre, belarretan urtozik, biakatzen bide. Mapetatik harago, mundu asko dago, sentitutakoa, sentituta hitzekin. Ta berriro egin, korrika zurekin, arantzak erauzteko elkarren ederrez. Ta berriro egin, mundua zurekin. Euripean kantari, ibiltzen ikasi, ez egon atertu zain, ta korrika hasi. Berdin da non hasten den, orain beti da hemen, pentsatutakoa, pentsatuta hitzekin. Ta berriro egin, korrika zurekin, arantzak erauzteko elkarren ederrez. Ta berriro egin, mundua zurekin. Beti baitago norbait, hitz egiteko prest. Hitzekin, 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 hitzekin. Neguko eguzkitan erantzia zala, beti ziur dagonak duda sor dezala. Bizitza jendea da, ta jendea gara. Sentitu pentsatu, sentitu pentsatu hitzekin. Hitzekin, hitzekin, zurekin. Hitzekin, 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 hitzekin. Oinetakoak lotu, ta utzi oinei libre, belarretan urtozik.
Dute ederki espero, ikusi dugu gaur korrikarekin batera euria kalean izan arren nola eguzki ateratzekoa den, Amurrion giro beroa aurre ikusi baitugu, egun ezoan zehar antolatutako egitarau oparioari esker. Aiaraldea.eusen zuzeneko emisioan arituko gara goiz osoan zehar, hainbat elkarrizketa egingo ditugu bizita ugari pasako dira hemen Amurrioko udaletxean plazaren aldamenean kokatu dugun txoko honetatik, eta modu horretan Euskal Herrira eta mundura pasatuko dugu edo zabalduko dugu gaur hemen Amurrion 22. korrikaren hasierako jai honen berri gauzak ala 10 dira uneotan, txupinazoa abiatzear egongo da ziurrenik euskaltegian bertatik, eta eguneko egitarauari errepasoa emanez hasiko dugu saioa. Esan bezala, goizan zehar 11 ekintza izango baititugu inguruotan, esate baterako txupinazoaren ondotik Amurrioko txistuzaleak eta trekitilariak ibiliko dira, kalerik kale animazioan hain zuzen ere, eta besteak beste, oraintxe bertan hasi berri dugun emanaldi honen bidez Amurrioko ikastetxetako aurrek korrika zelan bizi izan duten, jakingo dugu, eskola guztietako lagunak hurbilduko baitira udaletxean kokatutako txoko honetara, beraien bizipenak eta lekukotzak zabaltzera. Horrez gain korrika txikia ere egongo da ikastetxaetan barrena, eta gogoratzea azoka bat daukazuela Amurrioko parke inguruetan bertako produktu eta gauzekin, eta nola ez korrikako arropa eta materiala ere salgai egongo dela postu horietan, eta hainbat saltokietan ere korrikak aurtengo ediziorako ateratako bai ardoak, garagardoak eta bestelako produktuak eskura izango dituzuela egun osoan zehar. Hala ere, lasai goseak ezarete egongo, eskaintza zabala ere baitago horretarako, esate baterako parrilla da izango da parkean eguerdiko ordu batetan, eta korrikako ekitaldia hasi aurretik, laurak baino lehen aldatz taldearekin elektrotxarangan arituko gara, kalerik kale, eta modu horretan korrikako jaiegun hau, Euskararen aldeko ekimen erraldoiaren abiapuntu hau historikoa bihurtuko dugu Amurrion, abiatuko baita gure lurretan, eta gaurtik apirilaren 10 bitarte Euskal Herria osoan zehar 2500 kilometro eta lekuko baino gehiago pilatuko dituelako Euskararen alde AEKaren eskutik. Eta arratsaldean zer korrikak bere bidea hasiko badu ere, Amurrion eskaintzarik ez da faltako kontzertuak izango dira, parkean alde batetik gozategik bere 30. urtemugaren emanaldi berezia eskainiko du, eta bestetik 8:30 izate faltzua eskualdeko musika taldea oholtzaratuko da 10 dupla talde ezagunarekin kontzertu eskaintza bukatzeko. Beraz, gogoratzea, nahiz eta gaurko hasiera jaiak hasiera eta bukaera bat izango duen, Euskararen aldeko aldarriek eta ekimenak ez duela izango etenik, eta guzti horren jarraipena egiteko AEKaren eskutik korrika.eus webgunean izango dituzuela tokian tokiko argazki, irudi, kronika eta zuzeneko kontaketak. Sare sozialetan ere lanean arituko baitira AEKako lagunak. Hau esan da, gaurko zuzeneko programa abiatzera goaz, eta horretarako gonbiatu andana hurbildu aurretik, aurreko duela astebete inguru solasaldi batean elkartu genituen, korrikari atzera begirada bat emateko, eta era berean aurrera begira Euskararen aldeko ekimenak noruntzako norabide eta hitzekin edo konpromisoak hartu behar dituen ezagutzeko. Solasean elkartu ziren beraz, Aiaraldea ekintzen faktorian, alde batetik Asier Amondo korrikako arduraduna, beste alde batetik Urtza Errasti, korrika ekimenaren sortzaileetako bat izan zen Urtza Errasti Aiaraldearra ere, Maite Ibarluzea, Amurrioko AEKako euskaltegiko irakaslea urte askoan, eta Angela Rico, besteak beste, Amurrioko euskaltegitako irakaslea izateaz gain, furgonetan korrikako edizio baten esperientzia partekatu zuelarik. Zer kontatu zuten jakin nahi? Ikusi ezagun solasaldia. Kaixo, ongietorriak Aiaraldea komunikabidearen zuzeneko berri batera.
zuzenean gaude, 10 minutu berandu hasi gara. Eta, gaur euskaldunentzat elementu oso garrantzitsua den gai bat landuko dugu, korrika, hain zuzen. Dakizuenez, martxoaren 31an eskualdetik abiatuko da 22. edizioa, eta, eskualdeko zenbait eragile hartu ditugu faktoriako oholtzara igotzeko, eta eurekin solasteko egitasmo horri buruz, korrikari buruz, eta bakoitzak bere ikuspuntutik. Alde batetik daukagu Urtzarrasti, korrikaren sortzaileetako bat, Maite Berluzea, egun irakaslea, aekan, Angela Rico, furgonetan gidaria, eta korrikaren edizioa barrutik bizi izan duena, eta azkenik Asier Amondo, kasu honetan korrikaren antolatzailea nolabait esatearren, ez? Eta, hasiko gara, lehenengo galdera izango da zuentzat guztiontzat. Zehazki, zergatik da berezia zuentzat korrika, eta, ze etortzen zaizue burura hitz hori entzuten duzuenean. Hortza? Niri korrikak ekartzen diana burura bai zuzerdan euskal neskatila bat. Badakit euskera garbian korrike izan beharko litzatekela, baina korrika euskal neskatila, eta gainera urtetik urtera gazteago dena. Niri korrikak sortzen dit maitasuna, eta sortzen dit, agure zarren eta aitonen historia zarrak barriro burua etortzea. Berto, Maite, zure kasuan, zer da korrika? Niretzat korrika, lehenengo eta behin, aekan irakasle lan egiten dut, beraz, niretzat oso berezia da korrika, Euskal Herrian egiten den ekintzarik potentena, euskararen alde, eta guk antolatzen dugu, beraz, gauza oso berezia da guretzat. Niri korrika hitza entzuten dudanean, burura datorkit, ilusioa, hori hortzak esan duen bezala, maitasuna, ez dakit, zirrara, baina baita lana, ardura, kezka ere. Aipatu dudanagatik, prestatu eta antolatu behar dugulako. Beraz, mota guztietako sensazioak eta sentimenduak sortzen dit korrikak. Nik gauza bera esango nuke, ilusioa, alde batetik, eta transmisioa, ez? Nik beti izan dute korrika hitza entzuten dudanean, beti etortzen zaite burura txikitako eskolan bizi izandakoa. Zenolako kariñoa jartzen genion peto egiteari, marra ez ginen irteten, gero izaten genituen eskegita, estolesteko, eta hori etortzen zaita askotan burura. Eta gero, korrikan bizi izandakoa, irakasle ibili nintzenean, eta furgonetan ibili nintzenean ere bai. Niri neure oraintze bertan buruko mina, baina, hori pasatzen da. Zergatik dio dana, egia da, ez dut errepikatuko askorik hauek izan duten guztia, ez? Korrika euskararen alde Euskal Herrian egiten den ekimenik handiena da, zalantza daukat ere ez ote den Euskal Herrian egiten den ekimenik handiena be, esan nahi dut, uste dute ekimen gutxi gainditzen dutela korrika, eta ez dakit baten bate gaindituko luken, nik uste dute handiena dela zalantza barik. Eta kartzen dena da, bizipen guzti horiek, zirrara, emozioa, negarra, barrea, dena, korrikak dena dauka, baditu oso momentu unkigarriak, baditu oso momentu bereziak, baditu momentu zirraragarriak, eta 11 gau horietan eta 10 egun horietan ematen diren sentimenak ezin daitezke 2 minutan laburtu, seguruenik kilometro bakoitzak sentimendu ezberdin bat biziko du, modu batean biziko du, zure herritik pasatzen denean modu batean bizi duzu, amaituko denean Donostian modu batean biziko du, hasiko denean Amurrion beste modu batean biziko dugu. Orduan korrika bada sentimenduen bilgune amalgama oso bat non ematen diren denak.
denak. Aipatu duzu ez, norberak modu batean bizi duela, zer espero duzue aurten eta Amurriotik abiatzen da, eskualdetik abiatzen da, eta nola hartu duzue albiste hori ez, hemendik hasiko zela? Hombre, nik espero dut eta ziur nago korrikak barriro gainditu egingo duela orain arte izan duen harrera, askoz gehiago izango da. Gainera, korrikaren gozea dago orain, korrika pandemia gaitik ez da egin pasaden korrika 20garrena etzen egin, orain egingo da, eta horrek korrika gozea ezarri dugu Euskal Herrian da, nabari da, jende guztiari da korrika da bilela gora bera eta bar. Eta, posgarria da eskualdetik ateratzea, uste lehenengo aldiz, ez da inoiz atera eskualdetik, nahiz eta euki dituen eskualdeko entxufeak korrika antolaketan, baina ez da inoiz atera eskualdetik. Beraz, posgarria, hor ondoan, han egongo gara, korrika hasieran Amurrion. Maite, zure kasuan, gainera, oso berezi izango da hortengoa. Ni beti esaten dut, momenturik unkigarriena bizi izan dudana korrikan, izan zen, Asierrekin batera, azken kilometroa egin genuen zera ora, ezta? Baina uste dut aurtengoak gaindituko duen hori. Bai, Amurrion, lehenengo kilometroa egitea, zerbait oso berezia izango da. Hori, ezin dut ukatu. Bani bat natorrez, Maitek esan duenarekin, gure eskualdean hasiko da, jende asko espero da, eta jendea ilusioz dago, orduan ondo joango da, seguro. Nik apurtze bat urtzaren hildotik, ez? Korrika gozea dago, jendea gogo da, leku guztietan ikusten duzu zenolako harrera egiten ari zaizkion korrikaren ekimenei, bai kulturalari, bai omenaldi ekitaldiari, bestelako kontu askori, eta, ere esan, Amurrion etxe ondoan hasiko da. Zin posa gogon behar dugu, azkenean eskualdean hasiko dalako, urtzak esan duen moduan entxufe asko esan ditugu, baina orain hartan ditugu baliatu, aurten, zertoko zaigun, eta nik uste hori, danok ere gogo garela noiz helduko 31 Amurrira hurbiltzeko, eta korrikaterako da arrakastatzu, eta maituko da arrakastatzu. Da orain, banan egingo ditu galdera batzuk. Maite, zurekin hasiko gara, ezagutu nahi dugu apur bat, irakasle baten ikuspuntutik zenolako eragina dauka korrikak zure eguneroko jardueran? Nola eragiten dio? Saiatzen gabe eragiten dio, ez? Alde batetik saiatzen gara, bai eskolak eta bai euskaltegiak eraman behar duen martxa, ahalik eta gutxien eragitea korrikaren prestaketak horretan, ez? Baina, zalantzarik gabe, korrikak egiten duena da, lana handitzea, ez? Eta, horretan eragiten du lan ordu pila bat sartu behar da, prestaketan, eta ritmo normalan nolabait oztopatzen du, ez? Gauza gehiago, gauza asko egin behar dira, prestatu, eta hori konpaginatzea klaseekin eta eguneroko ritmoarekin, batzuetan, saiatzen gara alik eta gutxien eragiten, baina batzuetan, ezinbestean, gertatzen da. Hasi aipatu da antolakuntza, zehazki zure kasuan, zer nolako behar ditu korrikak, hasteko eta bukatzeko, eta zeintzuk dira egitasmoari egokitzen zaizkion helburuak? Helburuak berberak dira, orain dela 42 urte genituen helburu berberak.
tristea da, baina Holanda, ez? Azken batean korrika, sustapen ekimen bada, Euskararen aldeko ekimena, non Euskara sustatzea duen helburu Euskal Herri osoan zehar. Horregaitik Euskal Herri oso hartzen du aintzat, eta ez da gelditzen gauta egun, alik eta toki gehienetara heltzeko, baina oraindik ere helburu ekonomikoa ere badu. Helburu ekonomikoa ere badu, urratz batzuk bai eman dira administrazioen aldetik, ez? EAen aurtengo finantziazio marko berriarekin, bai, gauzak hobeto daude irakasle garen ontzat eta, baina oraindik ere arrakala batzuk badaude Nafarroan eta iparraldean, eta korrikak laguntzen digu, arrakala horiek ez daitezen arrakala izan, eta gure artean berdintasun eredu batean funtziona gaitezen, eta atarratzen dagoen euskaltegia, burlatan dagoen euskaltegia, eta Laudion dagoen euskaltegia, baliabide berberak izan ditzagun danok ere, euskara eskolak emateko. Orduan, 40 urte pasatu dira, 42 urte pasatu dira, gauza asko lortu ditugu, oraindik ere euskararen erabileran ere urratsak eman behar ditugu, eta korrika horretarako importantea da, baina ez du euskara salbatuko korrikak, gauza asko egin behar dira administrazioen aldetik eta norberaren bidetik, enpresa mundu asko edo jende askoren gana heldu behar da euskarak aurrera egin dezan, eta helburu horiek bizirik diraute gaur egun, hori dela 42 urte jarritako helburu horiek bizirik diraute, eta helburu horiek egun batean egikaritu beharko ditugu. Helburu horiek aipatu dituzu, Urtza, zu egon zinen lehenengo urrats horietan, zu zaude sortzaileen artean, eta zaila bada ere, Euskal Herrian imaginatzea, Euskal Herrian egon zen garai bat, zein ez zegoen korrikarik. Nola bururatu zitzaizuen, korrika antolatzea, nola izan zen ideia hori mamitzaren prozesua, edo? Orduan Euskal Herrian ez zegoen gauza askorik, ez zegoen korrikarik, egia da, ez zegoen telefono mobilik, ez zegoen internetik, ez zegoen ordenagailurik, telefono hitz egiteko kabinak zeuden dirua sartu eta horrela berbaiteko, eta beste mundu bat zen. Bagento zen, diktaduraren bukaeratik, bagento zen, ondino gauzak erdi horra zeuden horrengoz ere, baina orduan gehiago. Eta, gertatu zen, orduan gau eskolak zirenak, nagusien euskalduntzerako zeuden zenbait talde biltzen hasi ginen, eta montatu genuen, orain ezagutzen dena AEK, hastapenetan Euskal Herriko AEK da Euskal Herriko Koordinakundia, lehenengo izan zen Bizkaikoa, eta gero besteak, eta gero Euskal Herrikoa burutu zen. Eta, klaro, orduan ez genuen ez da pesosarik, ez genuen ezer diruri, matrikula txiki bat ordaintzen zen, matrikulak ez zuen ez tarako ematen, eta aiztuta nire burua irurogeta mazortzi emeretzi urtean ibili ginen AEK antolatzen. Kontoratu ginen dirua behar genuela, eta orduan erabaki zen kanpaina bat egitea edo dirua biltzea. Eta ni kasualitatez orduan ekonomia ardura dudan nintzen AEKan, eta Juan Jule zen arduran orokorra da, esan urtza atera izu dirua. Zegoen kanpaina badutzuk eginda zeuden, bai euskarari existitzen zuen, ibilaldiak existitzen zuen, kilometroak existitzen zuen. Araba euskeraz naiz ondo gogoratzen, ustot korrika eta gero izan zela. 81 batean uste du lehenengo. Eta, hor aritu ginen. Problema pila bat, Euskaltzaindiarekin, bai euskarari dala eta ez, orduan Euskaltzaindiaren atal bat ginen, ni gogoratzen dut, da ez da, ez da kritika, bai, kritika da. Guztu kostatu zitzaidala gehiago Euskaltzaindiaren baimen guztiak hartzea Bizkaiko gobernadore zibilarenak baino. Baina, horrela gauzak, hasi ginen kanpaina bat burutzen.
ez genekin ze kanpaina egin, eta nahi genuen egin zerbait desberdina. Eta duan ateratzen ideia, Euskal Herri guztia leku batetara eramatea, bai Euskalarin Samamesen egin zen moduan, kilometroetan egin zen moduan, ibilaldian egin zen moduan, kanpaina ekintza Euskal Herri guztira eramatea. Eta hor, montatu genuen talde bat, egon ginen, hile pila bat ideiak bilatzen eta zelan egin, eta hori banez gogoratzen, baina korrika parto bat izan zen, 9 hilabete behintzat egon ginen horren inguruan. Eta, sortu zen talde bat, bilatu genuen jendea, orduan zeuden batzuk Bilboko jaietan, jai berriak egiten parte hartu zutenak, eta zeuden bai Euskari kanpaina aurrera atera zutenak, Aurmaneko jendea, eta esaten dut zeuden, ze uste dut taldearetatik 3 geratzen garela gitxi gora bera, beste guztiak ja paso egin dute, bizitzaz paso. Eta, klaro, horretik zen du lehen, hauenek Aitonaren historia zaharrak ematen duela, baina, jarraituko dut historia zaharrarekin, eta, hor talde haietan hori egitean, izan zen pertsona bat, Josepe Zuazo, gero oso astutako pertsona, hil egin zen, ez da korrika eta denbora askora ez, 5-6 urte, 5. korrikan, 5. korrikan inguruia hil zen Josepe. Horrek, dano bilatzen ideiak eta bat, topatu zuen, Bilbon egiten zen, Club Deportivo Bilbaok egiten zuen Euskal Bizkaiari buelta releboka. Euskal Herriari buelta releboka. Da, hasi ginen horreri, bueltak ematen eta eta egia esan zeuden problema pila bat, logistiko problema pila bat. Batez ere non gelditu, gero zelan lo egin, zordutan ateratan, eta diskusio horretan, berotu ginen pixka bat, eta esan genuen, behar bada ez dugu gelditzen, gauta egunez. Eta idea hori burutzen jarraitu genuen, hortik aurrera ja, planteatu genuen, kanpaina burutu genuen, beste egun pila bat, kanpaina burutzeko eta ikusteko, eta gero kilometroak egin behar ziren neurtu eta baina, egin genuena izan zen, Euskal Herriko Batzorde Nazionalean presentatu nuen nik, Julenan zegoen, bere irribarria hori ikusten dut, eta gehienak esan zidaten, burutik geunden. Orduan, esanien ez, korrika batzordean jende guztiak egon da, eta jodera egin dugu, eta Lourdes Mendinoetan, Nafarroko ordezkairiak buru belarri bultzatu zuen, da astiro konbentzitu genituen Gipuzkoarrak eta Arabarrak. Eta horrela jarri zen korrika, horrela jaiosi izan zen korrikaren ideia, horrela. Onartu zuen aekak, esan du, aurrera berarekin. Eta gero hor, beste danodaki zuen moduan, problema logistiko guztiak eta korrika bat montatzea ekartzen duen lan guztia. Zer gertatzen da? Korrika hartan, zu ja 3-4 korrikatan arduradun izan zara, ez? Niri uste nirekin enpata ingo duzu, aurten edo datorren urtean, enago ziur. Denengo korrikak niri jauzi zaizkidan bulu gainean. Baina, ez zeuden medioak, kotxeak geureak erabiltzen genituen, bigarren eskuko kotxeak eta furgoneta batek utzi zuela eta holan. Eta abiatu zen, eta esan dudan moduan sorpresarik handiena izan zen behar bada, llegatu zela, bukatu zela. Korrikak gero izan ditu gora berak, bigarren korrikan egon ziren boikot antzeko batzuk, burutu genuen, alanda guztire bigarren korrika ondo atera zen, 3. korrikan ja ikusi zen hori geldi ezina zela. 3. korrikan ja ikusi genuen hori geldi ezina zen, eta hortik aurrera gaur arte, eta bihar arte, eta etzir arte, eta horrela jarraituko du. Nik uste dut esan duzunez, ekintza handiena da, Euskal Herrian egiten den ekintzaik handiena, eta jarraituko du, sigur nago.
nik gainera hitza uste dut gaur egun ez dugula irudikatzen Euskal Herria korrika barik. Esan nahi dut, hor dauden helburu ekonomikoak, sustapen helburuak lortuta ere, gaur egun ezinezkoa litzateke pentsatzea Euskal Herri bat dagoela korrikarik ez duena. Nik uste dut hau etorri dela eta geldituko dela betiko. Bai, zurekin dago, Osea, lehenengo korrikatan, bai, kanpaina egite, Euskaren aldeko kanpaina oso garrantzizkoa zen. Garrantzia handiena dirua biltzea zeukan lehenengoetan. Gero hori aldatzen joan egin da, eta behar bada, ailegatuko da momentua dirua biltzearena, eta ojala, zen lehen bai lehen izatea, ez dela behar izango dirua biltzea. Behar bada, kanpaina bera mantentzeko, baina hori ez da izango korrikaren amaiera. Korrika euskararen jaia jarraituko du, nire iritzian, Horrela ikusten dute. Eta nik jarraituko dut kilometro bat egiten, orain arte guztietan egin dut. Lehenengotan azkena, baina oraingoz, kilometroa ez, hori ja alabak eta horiek egingo dut, ez, nik kilometro bat ez dut egiten, ez da goiti bere ere, baina hasi egingo dut. 300 metroko. Ipatu dugu furgoneta, ipatu ditugu logistika arazoak. Angela, zu egon zara furgonetan. Nolakoa da furgoneta horretan egotea? Egon gara saioa hasi baino lehen aipatzen, apur bat, menpekotasuna sortzen duela furgoneta horrek, ez daki ze daukan furgoneta horrek. Eta orduan, azalduko diguzu zer den? Bai, noski. Ni joan nintzen furgonetan, okerraz banaiz, 20. korrika, orain dela 5 urte, Asier, bai, 5 urte. Eta, izugarria izan zen, izugarria. Nik pentsatzen nuen, deitu zidatenean, ez? Pentsatzen ni joango naiz, txikitan hainbestetan, ez? Ikusi izan dudan furgoneta horren barruan, eta, baina ez nintzen oso kontziente. Geho gogoratzen naiz Otxandiotik atera zela eta ara heldu goizean eta esan nuen, baina ni non sartu naiz? Hau jende guztia nola antolatuko dugu? Izan zen pixkat urduriak hartuta, ez da? Baina, gero sartzen zara Gran Hermano moduko batean, azpimundu batean, 10 egun, deskonektatzen duzu erabat, ze bestela ezinezkoa da, desordutan zabiltza, gozaltzen duzu gauak 10etan, bazkaltzen duzu arratsaldeko 6etan, txanda maitzen denean. Txandak oso luzeak dira, oso luzeak. Eta txanda horietan, egiten genuen denetarik. Gidatu, mikroan esatari, behar zena, bokaten bila joan, edo atzeko furgonetan laguntza barbazen, pixkat denetarik. Eta, horrela, bai dauzkat argazki batzuk buruan, orain egon ez pentsatzen, oso, batzuk unkigarriak, beste batzuk posgarriak, beste batzuk denetarik, ez? Baina igual, baten bat azpimarratu beharko banu edo, gogoratzen naiz Lekunberri aldean uste dut izan zela, 94 urteko emakume batek hartu zuela lekukoa, aulki batean zijoan, gurpildun aulki batean, baina berak eskatu zigun mikroa, ez? Eta hori esaten zigun ez etzitzeko euskara bere lekuan utzi bartzela, oso polita izan zen momentura. Eta gero, olako asko daude, baina Nafarroan, beste ez dakit non, mendate bat zen horrelako aldapa bat, korrikalari bakarra, just lainoa gota zitzaigun, eta momentu batean musika, ez dakit musika apurtu zen, edo kanta batetik bestera, igual segundu gehiegi zeudela, baina digo goratzen dut, hori gehiago izan zen sentsazio bat ikusi baino igual sentitu nuena, ez da? Entzutea korrikalari horren arnasa, zapatak, ez? Eta momentu hori bai dakat buruan. Oso momentu intimoa izan daiteke. Eta horrelako, asko eta asko. Horrelako asko. Imaginatu izu hori dana, telefono mobilik gabe eta ordenagailu gabe. Kuriosidades esango dizu, jakin dezazuz, zu gaztea zara. Prentsako jendeak,
argazkiak ateratzen zituen, baina orduan ez zegoen argazki digitalik. Da, eramaten genuen kotxe batzutan, 2 kotxetan, eramaten genuen laborategi bat, likidoak eta hori, eta edozein tabernan itxi egin kuarto oskuruan, ilunpean sartu komuna, eta antxe egiten ziren argazkiak, rebelatu, eta gero, kotxe batzuk eramaten zituzten, prentza lekuetara, korreora, deiara, eta hori gabero egiten zuten, amaitzen zanean arratzaldeko 7:00 edolan, prentsakoak usten zuten korrika, egiten zuten reportaia eta kotxe zeraman. Bai, kristun hasier barkatu. Esan behar nuena zen hori, lehen korrika lehen artisau lana zela. Eta gaur egun teknologia berriek asko erraztu digute hori guztia egitea. Nik gogoan daukat hori guztia ez egoenean, atera bar genuela errepidera, kilometroak zenbatu, kuenta kilometroan begitzen joan, markatzen taulatxo batean, eta gero hona etorri, eta ikusi zenbat kilometro ziren. Gaur egun ordenagailu baten aurrean jasartzen zara, zabaltzen duzu dagokion aplikazioa, eta egin alduzu ibilbide guztia mugitu gabe lekutik, ez? Gero bai, esaten duzu, badazpadan neurtu dezagun zatitxo hauek, baina ez dauka zer ikusirik kurtzak eta hauek egiten zuten sasoikoa eta gaur egun egiten duguna. Bueno, hori aipatzen duzula, noizbait korrikak hartu du bide okerra eta ibilbidea aldatu da, martxan? Bide okerra ez. Desbideratu, bai. Lehenengo kilometroa. Lehen korrikan jarri zen kilometro 0, inoiz ez da egin gehiago hori. Oñatitik atera zen, eta egin zuten, erdibana egin nahi zuten, nahi genuen egitea Zatrustegi eta Eli Galdoz, orduan Oñatiko alkatea da, Zatrustegi Euskaltzaindiko idazkaria. Eta, enaiz gogoratzen nola hasi zen, uste Zatrustegi hasi izela, bai, hartu zuen katxarroa eta atera zen, baina bala bate moduan okerreko kaletik. Eta han joan zen jende pila bat bere bila eramateko, handik kale batzutara zegoen Eli Galdoz itxaroten, baina igual esan ailegatzen. Horrez edo, bai, bidea galdu duela behin, leheneko korrika. Bale, nik hori anekdota hori ez nekien. Bestela, desbideratu bidetik bai, askotan hori, ez da pasatzen kale honetatik eta nire amamak ikusi nahi du, eta desbideratu, eta olakoak asko, eta oraindik ere gertatzen dira. Gero eta gitxiagoz, telebistak ere pisu handi hartu duenez horretan, eta askotan 24 ordu daudenez, zuk ni etxean egonda ikusi aldut, non dago lekukoa, furgoneta jarraitzen dut telekamararekin, baina lekukoa beste kaleti doa, ez? Orduan, gaur egun gero eta gitxago gertatzen den hori olako kontuak, baina, desbideraketak eta olakoak egon dira, eta seguruenik egongo dira. Korrikarek duen gauza bat ere bada, kakotzen artean oso pirata dela, ez? Azkenean, jendeak lekuko hartzen du, berotzen da, eta leku batetik eban barik, beste batetik eramaten dizu, eta, gero bideratu behar duzu, punto. Euskaltzaindiakoak ez badira, bideratu daiteke. Maite, nola eragiten dio korrikak ikaslei ere? Ez dakite zuek nola nabaritzen duzuen korrikaren eragina zuen ikasleen artean? Irakasle, gu saiatzen garena da, ikasleak beroketa lana egiten nola baitez, prestatzen etorriko denari ilusioz hartzeko. Etorriko dena ilusioz hartzeko. Eta horretarako, klasean propio prestatutako aurkezpena, abestia, bideoklipa ikusten duzu, baina egia esan korrikak ez du azalpen, zorionez, ez du azalpen gehiagirik behar. Eta askotan, klasean egiten duzun hori guztia, orkesteko baino, balio du, lehen Angelak esan duen moduan, bakoitzak korrikarekin dituen bizipenak eta kontatzeko. Eta hori azten dira gogoratzen du, txikia nintzenean, ez dakizen korrika txikia auta beste da behin, ez dakizen mendate igotzen, eta orduan, ez dakit. Askotan ez du korrikan mundu guztiak ezagutzen du, zorionez, gaur egun eta, bero bestetik ere korrika kulturala prestatzen dugunean, saiatzen gara
ikaslei zuzendutako gauzak egiten, haiek erakartzeko, bere interesa, eta hori, eta esan dudan moduan, berok eta lan hori egiteko eta prestatzeko, etorriko dena, ilusioz eta hartzeko, bai? Asier, eta, ipatu du Urtzak ez, korrika gozea dagoela, hori izan da, edizio bat nolabait atzeratu behar izan delako, zer nolako eragina edo kalte sortu dio atzerapen horrek AEK-ari, eta ez dakit, agian korrikari ez dio inolako kalterik egin, baina AEK-aren kasuan adien ezin dugu gauza bera zen. Nik gogoratzen dut, erabakia hartu genuen 2008ko irailaren 25ean, 26ean, eta uste dut, AEK osoan hartu genuen erabakirik traumatikoena izan zala. Inork ez zuen nahi korrika atzeratzea, baina ez genuen ikusten aukerarik korrika egiteko. Momentu horretan ez, eta erabaki genuen korrika atzeratzea, eta nik uste dut erabakia zuzena izan zala, baina izan zen asko kostatu zitzaigun erabaki bat. Nik uste dut beste erabaki batzuk gehiago eragin, igual pertsonal mailan gehiago eragin digutenak eta asko zerrazago hartu ditugula korrika atzeratzearena baino. Eta eragin eragin du. Baina, azkenean pentsatu behar duguna da, erakunde handia garela, eta erakunde honek, lehen aipatu du Urtzak, bere sasoian eta bere astapenetan dirurik ez egoela, baina orduan ere aurrera egin zuen. Aurtengo ikasturtean, aurreko ikasturtean, korrikarik ezen egon, eta, estutu dugu apur bat gerria, eta erakunde bat dinamikoa den erakundea garenez, eta erabakiak hartzen ditugunez batzarretan, eta batzarrak erabakitzen duenez, erakundaren norabidea, izan da, kostatu zen hartzea erabaki hori, dirutan ere eragintxo bat eduki du, baina bagoaz 22. korrika egitera, eta bagoaz aurreko korrika guztia gainditzera, eta ilusio eta gogorrekin pentsatzen dut aurten, sustapen helburua beteko dugula bai ala bai, eta helburu ekonomikoa, segurenik ere, ondo finkatuko dugula, eta ondo finduko dugula, eta beteko dugula, bai ala bai, bai. Eta berez pandemiak zen olako, pandemiak suposatu du pasamortu txiki bat, ez? Euskaltegietan, ez dakit nola edo zein adierazle egon dira basamortu horretan. Nik uste dut pasamortua izan dela danontzako, euskararentzako bereziki izan dela, oroar, segatik dino den hau, euskara kaletatik eta plazatatik desagertu zalako etxean sartu ginen sasoi horretan. Etxean sartu ginen, eta jende askok hilabete horietan euskararekin zuen harreman guztia galdu egin zuen, ez egoen ez barlagunik, jendea ikastetxetara zijoanean euskararekin harreman txiki bat izango zuen, baina gero guraso erdaldunak izanik eta etxean esan ez ere egongo, beraz, euskara ere zaurgarri izan da pandemia honetan, eta euskarak ere bizi izan du pandemia zuzenean. Guk ere hori nabaritu genuen, matrikulazio kanpaina abiatutakoan, hor uste tokerrez banago eta memoria zari nahi zen, ikustute ikasleoaren 8% edo galdu genuela 2020-2021 ikasturtean, baina aurten errekuperatu dugu horren erdia, orduan 4% edo errekuperatu dugu. Ikusten da, gauzak normaltasunera badoaz joera hori manten daitekela eta normaliza daitekela hori guztia barriro be, baina euskarak eta hizkuntz gutxituek asko sufritu dute pandemia honetan. Eta itzuliko gara Urtzarekin, Urtza hasieran, esan zizueten, burutik jota zuretela por bat, olako ekimen bat antolatzeagatik, baina eromen hori gauza normala bilakatu da, oso arrunta. Nola ikusi duzue, edo nola ikusi duzuzuk korrikaren bilakaera? Nolabait gainditu ditu, zuk aurrik ikusitako helburu eta, eta ez dakit, eta txikimendu, sentimendu horiek guztiak edo nola ikusi duzu? Hombre, jakina gainditu dituela eta asko gaitik. Korrika gertatu dan gauza bat, korrika zehar izan da, korrika izan zen
AEK-aren instrumento bat, AEK-arena zen, eta pasatu da herriarena izatera. Naiz eta AEK antolatzen duen, AEK bultzatzeko da, nahi duzun guztia, baina korrikaia herriarena da, ez da antolatzaileena, eta barberaz, bai gainditu ditu alde guztietatik. Handiagoa da, nik lehen esan dudalez gero eta gazteagoa da, beraz, niretza bai gainditu ditu. Kuriosoa dela, urtzak esan du gero eta gazteagoa dela, gero eta urte gehiago betetzen ditu eta gero eta gazteagoa da, ez? Horren bada, horrek esan nahi du, badala ekimen bat bizirik dagoena, eta urtzak esan duena, AEK antolatzen du, baina herriaren esku jartzen du, eta gu guztiona da, korrika. Angela, lehen aipatu dugu, aipatu ditu zapur bat bizipenak, hor furgoneta gainean, eta aipatu dugu lehen, esan dut, nolabait furgoneta horretara igotzen den jendeak gero nahi duela itzuli. Ez dakit zure kasuan, zenolako sentsazio utzi dizu esperientzia horrek? Berriro goko zinateke edo agian emozionalki oso gogorra da ere, hainbeste gora eta gora egitea zirrararekin eta bat. Lehen komentatu dugu, ezta, zaio hasi baino lehen, furgonetara joaten dena normalean joaten denak errepikatu nahi du. Bai, bada gauza bat, den orain beti da hemen pentsatutakoa, pentsatuta hitzekin, ta berriro egin korrika zurekin, arantzak erauzteko elkarren ederrez, ta berriro egin mundua Ilusioz eta
Egunon Amurrio, egunon Aiaraldea eta egunon Euskal Herria, gaur ere Euskararen herria bilakatu baitugu. Amurrio dakizuenez, 22. korrika hastekoa da gaur, AEKaren eskutik 11 egunez, apirilaren 10 bitarte, Donostirako bidea hartuko baitu, munduan dagoen, euskal edo hizkuntza gutxitu baten aldeko ekimenik erraldoi eta zirraragarrienera. Eta dakizuenez, aiaraldea.eusen zuzeneko jarraipena egingo dugu, eta goizean zehar, Amurrioko udaletxean atondu dugun txoko honetatik, hainbat elkarrizketa eta lekukotza bilduko ditugu, Amurrion gertatzen denaren berri, mundu osora zabaltzeko. Eta horren arira, aipatzea, gaur eguna oso goizetik hasi dela hemen, AEKako hainbat voluntario aritu direlako 10 lagun hasiera jai hau prestatzen, eta goizeko 10etan ekin diote txupinazoarekin, korrikako hasiera festa honi. Txupinazoaren ekitaldian izan da, Aimarre Gutierrez Bidarte kazetaria, Aiaraldea.euseko kazetaria. Kaixo, Aimarre, egunon. Kaixo, egunon. Zer moduz hasi da eguna? Bueno, urduri egia da zuk esan bezala, ez? Goizeko 10etan egin dutela txupinazoaren jaurtik eta hori, nolabait hasiera emanez gaur Amurrion dauen egun osoko egitaragoari, baina zuk ondo esan duzun bezala, hemen AEKako voluntarioak, irakasleak, eta herria oroar askoz lehenago esnatu da, eta askoz lehenago hasi da martxan, ez? Goizetik aritu dira. Atzo aurreratuta zeukaten lan guzti hori amaitzen, bai estenatokiak muntatzen, txosnagunea atontzen, orain plazan ere ikusitugu, ez? Bolondrez pilo bat estenatokiak montatzen, postuetan arropa saltzen eta bar. Eta ondo esan duzun bezala, goizeko 10etan ofizialki, ez? Hasi dute gaurko eguna eta gaurko egitaragua. Bertan izan dira AEKako euskaltegiko irakasleak, eurena izan da ardura eta orea, ez? Gaurko lehenengo susiri horiek pizteko. Eta, poses eta oso urduri egin dute, aitortu digute oso urduri daudela. Ogoratu behar da, ez? Korrika 2 urtean behin igarotzen dela, baina Amurrion ia 4 urte daramate, ez? Egun honen esperoan, eta behingoz lortu dute, eguraldiak ere momentuz tregoa bat eskaini du. Eta urduritasun eta pos horren artean piztu egin dituzte lehenengo susirioiek, eta plazara jaitsi dira, herrigunera jaitsi dute giroa, eskualdeko ere txistulariak aritu dira euskaltegian, goiza girotzen, lehenengo musika nota horiek ere egunari jartzen, eta orain herrian zehar ditugu bueltaka, eta herria esnatuta dago, eta herriko egitaragoa ziztu bizian doa, parketik ja, badaude lehenengo artisauen postuak ere, norbaitek aukera baldin badu bertatik pasatzeko, hor daude dozenaka postu, eta egunean zehar joango dabe bai egitaragua aurrera. Amurrioko udaletxetik, plazaren aldamenetik, ari gara zuzeneko saio hau egiten, eta hemen behan lehioaren bestaldean ikusten dugu ere, zelan AEKak badukan bere postua, korrikako materialarekin, oraindik petoak erosteko hau azken aukerak eta badirela gogoratzeko, eta bestelako materiala eta korrikaren inguruko informazio guztia korrika.eus webunean izango duzuela gogoratzen. Gaurko egunari dagokionean Aimar, hasiera ekitaldia dagoeneko hasi da, azoka ere martzan da, parke inguruetan, zein da gutxi gora bera goizeko plana? Zuk esan bezala, giroa badago orain parkean, hor zentratuko dute egitarauaren parte nagusia, ordu batetan parrilla da egingo dute. Momentuz esan bezala, eguraldiak errespetatu egiten ari du, baina, noizbait, sirimiri suabe bat hasiko balitz ere, parkean ere badago aterpe bat atondu dute, txosnagunearekin, eta gero egunean zehar musika emanaldiak egongo dira herrian zehar, elektrotxaranga eta fanfarria desberdinak arituko dira herrian, nolabait beroketa lan horiek egiten, eta beroketa lan horiek egindakoan korrika hasteko unea iritsiko da, eta 4 uretan puntuan hasiera ekitaldia egingo dute, hemen bertan, hemen Juan Urrutia plazan, ekitaldi
horretan sartuko dute mezu eskutua lekuko barruan, eta abiatuko da Lauterrietan korrika Amurriotik Aiarara bidea hartuko du, baina Amurrion dena den, gitarauak aurrera jarraituko du, eta arratsalde iluntze partean musika eskaintza dotorea prestatu dute AEKako kideek, gozategi arituko da parkeko holtza gainera bere 30. urte horrenako prestatutako ikuskizun berezi batekin, dupla talde arabarra bebai, eta egunari amaiera emateko etxeko talde bat, izate faltzu arituko da holtza apur bat astintzen. Hori Amurriori dagokionean, eskualdean zehar ere deialdi desberdinak prestatu dituzte, arratsalde gau partean igaroko den korrika horri harrera egiteko. Adibidez, Okondon txokolata da egingo dute, korrika txikiaren ostean, Laudion ere musika eskaintza txiki bat prestatu dute, korrikaren etorrera hori harintzeko, eta giroa egon badago eta guztiontzako egitarau badago gaurko egunean. Ondo, ala espero dugu, izatea, baita datozen egunetan ere, naiz eta korrika gaurkoan Amurriotik abiatu, Euskararen aldeko pausoak eta konpromisoak urte guztian zehar plazetara edo kaletara ateratzea bere bizikoa delako. Hitzekin da, urtengoan AEKak aukeratutako mezua, eta hain zuzen hitzekin eta ekintzekin pauso guztiak norabide berean kokatzeko erronka jarri dute mahai gainean. AEK eta korrika zerbaiten adierazle baldin bada auzolana eta elkarlanarena ere da ziurrenik, eta aipatu duzunez gaur goizetik naiz eta Amurrion 10etan hasi den hasiera korrikaren hasiera jai hau antzeman ziteken hori ere. Jendearen aurpegietan, kaleetan zenolako giroa ikusi duzu, Aimar? Urduritasuna, baina bereziki posa eta ilusioa. Gainera, urte hauetan zehar oso gutxitan ikusi ditugu, ez? Oso gutxitan edo kasi inoiz ez dugu izan. Horrelako egun berezi bat, ez? Bizitzeko aukera hori, ez? Goizetik ja sumatzen zen, hemen zeo zer handia gertatuko zela, oraindik ere sumatzen ari da, baina, laster lehertuko da festa Amurrion, eta, nik uste badela sentsazio bat, igarri egiten dena, ez? Kalean mundu guztiari da gai berdinaren inguruan hizketan, irribarreak dira nagusi, orduan, espero ezagun, benetan gaurko eguna egun borobila izatea, hemen Amurrion. Amurrion egun borobila izango da, baina borobilak ere korrika borobiltzen jarraituko du tokian toki, egunez egun, apirilaren 10ean Donostin amaiera ekitaldia eta ospakizuna izango den arte. Aieraldeako kazetaria izanik imaginatzen dut, Aimar, zuen urrengo orduak oso biziak ere izango direla, ezta? Zein da zure gaurko plana? Biziak ari dire izaten eta biziak izango dute, hemen egongo gara Amurrion minutuz minutu gertatzen dena kontatzen, bideoak hartzen, argazkiak egiten, eta behin korrika biatzen den unean, guk ere lasterka jarraituko dugu, korrikaren atzetik eta horretik ibiliko gara herri, alik eta jarraipen txukunena eta alik eta irudi gehien jasotzeko. Orduan, badaukagu dibertsioa gaur goizetik iluntzen arte praktikamente, gogoratuko dugu Laudiotik, Okondotik eta Areta, Arakaldo eta Arrankudiagazoiotik, iluntzeko 10 aldera igaroko dela gutxi gora bera. Orduan, meneo aukiko dugu luzerako hemen. Jarraipen berezia iragarria dago, izan argazki irudi reportajeak, argazki lehiaketa bat ere prestatu duzue, porra bat ere ikusi dugu zaretan badela? Porra bat prestatu dugu, jende animatzen den erantzutera, ez? Galdera bat bota diegu Aiaraldeako irakurle eta ikusle guztiei, ea gai diren asmatzeko norena den aurtengo ediziontan lekuko barruan gordeta dagoen mezu hori, ez? Aukera guztia daude zabalik, 10 egun daude misterioa argitu arte, orduan, norbaitek bere apustu egin nahi badu, Aiaraldean dauka porra horri erantzuteko aukera.
Hori da, eta bien bitartean, Euskararen aldeko apustua egiten, jarraitu dezazuela, ez? Izan sareetan, sare sozialetan, irudien bidez, gaur bailaran biziko den, egun historiko honen lekukutza guztiak jasoz. Eskerrik asko, Aimar, batartzeagatik gaurko telebista saio honetan parte hartzeko, eta animo, auzolan guztiarekin. Eta bien bitartean, gogoratzea, jaraldea.eusen zuzeneko emisioa egiten ari garela, baina naiz eta gaur goizean zehar elkarrizketa maratoi hau egingo dugun, aurreko asteetan ere hainbat pieza bota izan ditugula, alde batetik korrikako irudi zaharren bideo bereziak egon izan dira, Iñaki Barluzea Aekako kidearen eskutik, artxibo digitale hori euskaraz ezarreratzeko aukera izan dugulako, eta bestetik eskualdeko hainbat bizilagunen lekukotzak, testigantzak eta mezuak jaso ditugulako, iritzi zutabeetan, eta baita audio bidez. Horietako bat entzun nahi? Bi urtetik behin, Aekak korrika antolatzen du, Euskararen aldeko ekitaldi garrantzitsuena. Txikitatik bizi izan dut korrika ilusioz eta alaitasunez. Gogoratzen dut nola ikastolan margotzen genituen bakoitzak bere petoa eta gero korrika egunean harrotasunez eta pozez jantzi egiten genuen. Eta arekin korrika egin. Oso momentu politak ziren. Niretzat izugarri polita da, hainbeste simbolismo daukan zerbait egitea. Ta urtetan mantentzea eta gaur egun keinuak hain garrantzitsu direneko gizarte hontan, nola, aintzindari izan ziren korrikakoak, hainbeste lan aurrera eramanez, horrelako zerbait antolatzen, kanpoko edozeini kontatzen badiozu flipatu egiten dute, eta orduan nik uste balore hori, simbolismo hori oso polita dela, eta euskaldun gareneko asko esaten duela. Aurten, Amurriotarrentzat korrika bereziki berezia izango da. Martxoaren 31an, osteguna, ekitaldiz beteta emango bai diogu hasiera hainbeste itxaron dugun korrikari. Abestiak dioen moduan, hitzekin, hitzekin. Irene Azpuru Amurrioarraren hitzak izan dira entzun dituzuenak, korrikaren jarraipen bereziaren baitan bakoitzaren mezua. Guk lekukoan ez dugu mezurik sartuko, baina iritzi zutabetan norberaren lekukotza hori jasotzeko apustua bai egin izan dugu, eta jaraldea.eus atarian izango duzue entzungai, Irene Azpuru eta beste hainbat jaraldearren iritziak. Eta esan bezala, hementxe Amurrioko udaletxean jarraitzen dugu, zuzeneko berezi honekin, eta oraingoan Amurrioko ikasleak eta gazteak hurbilduko zaizkigu, hain zuzen, Amaurreko bi lagun ditu aldamenean. Ander eta Maria dira, zer modu zaude, kaixo egunon? Kaixo, ondo, oso ondo. Bai, ondo. Ondo eta posik imaginatzen dut, ez? Ez baita ohiko irudia, korrika, norbere herritik hastea. Bai, gaur Amurretik hasten da korrika eta oso posik gaude. Privilegio bat delako. Bai, ez da. Imaginatzen dut, ikastetetan ere korrikaren giro berezi hori nabarituko zela azken asteetan. Bai, gainera ekintza batzuk egin ditugu. Adibidez, Euskararen historia eren bideo bat ikusi dugu, dantza egin dugu eta abestu dugu. Begira, korrikak euskara ateratzen du plazara eta etorkizunari begiratzeaz gain, historiari eta iraganari ere errepasoa egiten dio. Zentzu horretan, Amaurren esaterako euskararen historia izan duzue ikasgai egin batean. Korrika txikia ere antolatu izan duzue? Bueno, korrika txikia egiten genuen txikitan,
Aurten ez dugu egingo, handiagoak garelako, baina bai, txikitan egiten genuen eta oso polita zen. Eta itxaropen oso politak ditugu. Itxaropena aipatu zue, baina Amurrioko gazteentzako edo Amaurreko gazteentzako zer da korrika? Guretzat korrika Euskara zabaltzeko martxa bat da. Eta asko ez dugunez hitz egiten, idei polita bat da euskara zabaltzeko. Hori da, euskararen erabilera eta euskararen aldeko pausoak, ez? Berriro ere, askotan aipatzen da, ez? Hizkuntza bihotzetik kalera edo ahora eramateko jauzi hori egitaren garrantzia alduntzea edo beharra, eta korrikaren bidez ere euskararen aldeko bultzada bat bizi izaten da, ez? Bai. Eta gaurkoan, Amurrioarrak izanik zein da zuen plana? Gure plana gaur da, Amurrio lauterditan hemen plazan egotea Amurrioko korrika hasiera ikusteko, eta gero arratsaldean festaz disfrutatzen eta gero kontzertuetara joan eta hori. Egitaragua behintzat oparoa izango dugu, Amurrioko kaleetan barrena, goizean zehar, azokaz gain eguerdiko parrilla da, eta ondoren elektrotxaranga bat ibiliko da kalerik kale, giroa pizten, eta gogoratu alauretan ekitaldia izango dela, eta lauterdietan abiatuko dela furgoneten atzetik korrika. Badukazue asmorik korrika jarraitzeko hurrengo egunetan? Pues oraindik ez dakigu, baina niri gustatuko litzaidake etapa gehiago egitea. Nik saiatuko naiz egun batzuetan joatea edo ahal badut. Gogoratzea ez dago sekula sobera, korrikaren nondik norakoak jarraitu nahi baldin badituzue, aplikazio bat sortu duela AEKak eta mugikorrean bertan izango duzuela €1 korrika non dagoen jakiteko aukera, eta baita lekuko eramaleak zentzu diren, ordutegiak, jakinarazpenak edo notifikazioak, eta bestela sare sozialetan ere bai, AEKako lagunek zuzeneko jarraipena egingo dutela, eta bertatik ere nondik norako guztiak gertutik jarraitzeko parada izango dugula. Oso ondo, eskerrik asko, Amurreko ikastetetatik gurera etortzeagatik, Ander eta Maria, eta hurrengo urtean ere bai, edo Donostin akaso, amaiera jaian, ikusiko dugu elkar. Plazer bat da, eskerrik asko. Eskerrik asko. Hortze izan ditugu, Amurreko gazteen hitzak eta guk lekukotzak biltzen jarraituko dugu, kasu honetan beste iritzi zutabe bat izango da, jarraian entzungo duguna. Euskara airean mugitzen den zirimiria. Sarritan pentsatu dut bizitzako zeharkako lan handiak zirimiria bezalakoak direla. Dena busti behar da, mela-mela eginda amaitu arte. Euskara da gustura bustitzeko bizigunea. Euritantak izan beharrean hitztantak jasotzen ditugu egunerokoan. Euskaraz bizitzea arronka polita izatiaz gain, euskara paregabea, ametsak egia bilatzekoa injustu. Xer gozoak hitzak, familian ematen ditugunak, lagunekin partekatzen ditugun solasaldiak, gozatzeko pasarteak. Eta ez soilik elkar hitz egiteko edo komunikatzeko diren hoiek. Euskara soka bat ere bada, munduari zabaltzen dugun soka amaigabea. Euskara barruan diren hainbat eta hainbat tradizio, usadio altzorrak, hiztegi berezia, musikari lotzen direnak, eta beste inon aurkitzen ditugun hitz aberastasun hoiek. Hori guztia ere bada euskara. Urteak joan, urteak etorri, 80. hamarkada polit eta berritzaile hartan, eskualde honetan euskarekiko lotura osatzen ari zen belaunaldi berri batekin. Euskara murgildu nahi genuen, euskara ezagutu gabe, euskaraz bizitzeko grina non nahi. Eta martzan hasi ginen, orain urte batzu pasa dire eta grinari berdintzu eusten diogu. Euskarazko sortzaileak egunero agertzen dira eta aleikatzen dute euskarak duen unibertsoa. Unibertso horretan, euri xirimiriak darai hasiera batean bezalaze. Orain euskarak hastapen haietan zeukan ikuska gaitasuna ere badator berrirore. Etengabeko mugimendu ekintza
bateratzailearen bidez. Korrika kasu. Txipi-txapa soinu goxo horren atzean kolorian etzetako bisudunen zuge berbatia dator. Eta gaur, hasiera Amurrion izango da. Lehen eta beti bezala, adin guztietako bertan izango gara. Nor baino nor bere ritmoan, inoratzean utzi gabe, baina xumea den helburua buruan. Txubaskerua eta zapatilla jantzi eta bolo-bolo zabaldu euskaraz duizen nahi dut. Goza dezagun korrikan. Josune Irabien Mari Gortaren ahotsa izan da gurean uneotan orain arte entzun duzuena, eta korrikak badakizue, Euskal Herrian egiten duela ibilbidea nagusiki, baina munduan ere baduela bere oihartzuna bakarrik ez, korrikaren ekimenak edo lasterketak ere antolatzen baitira, tokian toki, izan daiteke Alsazian, izan daiteke Bartzelonan, izan daiteke Parisen, hainbat herrialdetan jasotzen dira euskararen aldeko pauso eta lekukotza eta ekimen horiek ere bai, eta ikusgai nahi baldin baduzue jarraitu, jakin, YouTubeen bilatuz gero, AEKaren arpidetza egiten baldin baduzu edo YouTubeko kanalean ikusgai dituzuela irudi horiek ere. Eta irudi horien lekuko izan zen, gure aldamenean dagoen hurrengo gonbidatua, Lorea Ibañez Rodríguez da bera, Amurriokoa, baina Pariseko Euskaletzeko kidea ere bada, eta beraiek abiatu zuten, esango nuke korrika munduan egiten den ekimenaren lehenbiziko zuziria, ez ala, Lorea, egunon, zen moduz? Egunon, Izar, oso ondo, posik. Parisen bezain posik? Parisen bezain posik, edo posago. Posago ziurrenik ez, Amurriokoa izanik, Amurrion, zure herrian, aterako abiatuko baita aurtengoan 22. korrika hau. Bai, eta, oso berezia izango da, uste dut, behintzat niretzat, eta, pertsona askorentzat. Azkenean ez da askotan gertatzen zure herrian hastea korrika bat, eta batez ere antolakuntzan gaudenok, jende asko eta Amurriokoak garenok, uste dut bereziki biziko dugula aurtengo korrika. Korrikaren alde ugari bizi izan dituzuzuk, aipatu duzu, antolakuntzan ere aritu zarela, Amurrion ez ezik, nazioartean ere bai ez, Frantzian, Parisen, Euskararen etzeko kidea ere baitzara. Horixe, lau edizio antolatu ditugu Parisen, ideia batetik hasi zen korrika bat egitea Pariseko kaleetatik, lehenago Pariseko Euskaletzean zehar antolatzen zen korrika, patiotik bueltatxo bat emanda, eta baduela 8 urte, erabaki genuen, lauzorok, Pariseko kaletatik antolatzea korrika. Lau edizio esan duzu, eginak dituela Parisen korrikak, 10 bat litzateke gutxi gora bera, zelako bilakaera izan du Pariseko korrikak? Bilakaera oso politaz, 20 pertsonarekin antolatu genuen lehen da bizikoa, gainera hemengo, nik behintzat Amurrioko mandoilek taldea eraman nuen Parisera, haiek ere bai korrika egin zuten, behintzat etxea hurbildu nuen Parisera, eta horrekin hasi ginen korrika egiten, eta gaur egun 61 pertsona, eta talde mordoa euki ditugu, duela 3 urte adibidez Galtibu talde etorri zen, evoluzio bat euki du, eta gaur egun oihartzun gehiago dauka Pariseko korrikak. Imaginatzen dut, ezoiko ekimena eta ezoiko irudia izango dela Pariseko karriketan barrena, korrika bezalako ekimen baten lekuko izatea, ez da? Jendea gelditzen da, guri, begira, hau ze leinari dira, peto koloredun petoekin, abesten, ze hizkuntzetan ari diren, musikarekin, jendea ikurrinekin, denetarik daukagu, Nafarroko bandera ere bai daukagu, eta jendea harrituta gelditzen da, Brasil
serietan egoten dira batez ere, ardotxoa edaten edo kafetxo bat hartzen, eta osabalik gelditzen dira, hauek zertan ari dira, eta nik normalean asaltzen dut mikrofonarekin noanez, asaltzen diet, euskararen aldeko, euskararen kulturaren aldeko baldarrikapen bat dela, eta txalotzeko, eta jendeak txalote egiten du, abestu ere, abestu jarraitzen du, ez dakit ni zer esaten oika, edo ulertzen duten zeo zer oiukatzen. Zure begitatik, zer da ulertzen dutena, eta gero galdetuko dizugu ea zer den zuek adirazi nahi duzuena, korrikaren bidez? Haiek, esaten duzunean... Paristarrek, zer da ulertzen dutena? Nago paristar baten buruan, eta litzateke gustatuko. Baina nik uste dut, holan ikusita oso zeozer alaia dela badakite. Koloreak ikusita, gainera oso jantzkera iluna, daramate, eguralekin batera, doana, normalean oso iluntxoak dira, serioak, eta zeozer alaia, eta kolorekin duna ikustea, nik uste dut, alaitasuna eguzki izpiak bizala hartzen dute hori harrera. Nire ustez dena, behintzat. Alaia da korrika, koloretsua ere bai, eta izpiak ere bai, usten dituena euskarari dagokionez, euskararen erabilera bultatzez gain, euskararen espazio horiek ere berriro hartzen direlako, eta laua izetara zabaltzen dugulako gure hizkuntza. Parisen furgonetatik, aritu zinen esatari gisa, animatzen, noiz izan zen Pariseko korrika, Lorea? Martxoaren 12an izan zen Pariseko korrika, eta hori bili ginen hori, ni oiukatzen, batean gelitu ginen megafonia gabea, orduan ja megafonia izan zen nire hautsa, hurrengo egunean kasi hauts barik gelditu nintzen, baina ala ere zoragarria izaten da, olako momentua, jendea gainera, ikusten duzu jendearen indarra, zelan, fit bat dela, bezala, nik aiei ematen diet, eta haiek niri indarra ematen diate oiukatzeko, eta oso polita izaten da. Alaitasuna eta indarra dira, beraz, korrika Parisen ere bai, egun osoko gitarra antolatu zenuten okerrez banago, ezta? Hori da, korrik egin genuen, korrika eta gero sagardotegitxo bat, eta sagardotegitxo eta gero kontzertu bat egon zen iparraldeko talde baten eskutik. Imaginatzen dut, giro polita sortuko zela, egun osoan zehar, korrikak iraun zuen tarte horrez gain. Hori da, inkretxendo joan zen, azkenean, goizeko ordurak arte hor egon ginen, batzuk bertxoka, beste batzuk kantetan, beste batzuk aintzinako historia kontatzen, denetarik, sekulako panoramik eduki genuen Pariseko Euskaletxean. Pariseko Euskaletxeak antolatzen du, bi urtero edo egokitzen denean korrika ekimena ere bai, laugarren edizioa esan duzu dela egin izan duzuena, Parisen korrika antolatzeak zer suposatzen du barne mairatik? Barne mailatik, batez ere, pentsatzea zelako hasieran izan zen batez ere zailena, nondik nora egin ibilbidea, eta gero ja baimenak eskatzea. Gainera, zailtasun txiki bat dauka, Parisetik hasten da, baina bukatu Euskaletxe ez dago Pariseko hirian. Aldameneko herri batean dago, Santuan izenekoa duena, Santuen euskaraz, euskaldundu egin dugu herria ere bai, eta orduan baimen bi eskatu behar dira, alde batetik Pariseko prefekturari eta beste batetik Santueneko udalerriari, eta batez ere hori akordioak prefekturarekin zaiena izaten da. Normalean ez dugu arazorik izaten, baina, noizean behin suertatzen da anekdotiaren bat eukitzea prefekturarekin. Bitxikeriak aipatu dituzu eta irribarretzu gainera, beraz, urrengo galdera, ia derrigorrezkoa da, guretzako urte guzti hauetan, zenolako bitxikeriak edo abenturak bizi izan dituzue, korrikaren kontura Parisen? Denetarik bizi izan ditugu, niretzat, aurtengoa berezi izan da, batez ere prefekturak ez digulako utzi errepidetik joaten, espaloitik joaren egin behar dira 60 pertsona jendea molestatzen terrazartean? Terrazartean, kasi tragoak edaten paristarrei, bidean braserietan zeudenei, baina eta gu errepidetik geunden kotxe batekin, ez zeukan zentzurik, baina aurtengo anekdota esan da pizka eta zentzu gabekeria guztiz. Eta gustatu zitzaidana batez ere izan zen duela 3 urte
txalekoa klikarekin txaleko moreak euki genituela, eta justo koinzitu genuen Gilet Jaune mugimendua txaleko horiek eukizutela manifestaldia sakrikerren bukatzen zutena. Egun berdinean, ordu berdinean, txaleko pilo bat kolore piloz beteta. Eta gogoratzen ez, jendarmeriak esan zigula, haiek ez zirela hurbilduko, ze, klaro, probabilitate asko zeuden, egurra jasotzeko, batez ere haien partetik. Haiek egurra jasotzeko, eta orduan esan ziguten zuen, Juan, aia kuidauz, eta apainatu zaitezte alduzen moduan, eta heldu ginen, karo, txaleko horiak flipatzen, hauek zeintzuk dira, ze mugimendu mota da, alternatiba bat da, gure mugimendutik, eta bueno, ez dakit, batzutan inspirazio etortzen zait burura, eta frantsesez normalean 2 edo 3 gauza esaten ditut, eta esan nuen, gilet violet euskararen alde, txaleko moreak euskararen alde rimarekin, barre pilo bat, txaleko horiak ingurunean esaten, hau, ez leine, zuten ez dut ulertzen, baina, bueno, ez genuen arazorik izan, eta niretzat anekdota bitxikeri politena izan zen hori, batez hori ikustea txaleko horiak, moreak, koloreak, aldarrikapenak oso polita izan zen, Montmartren batez ere. Oso polita delako, berez korrika izan Euskal Herrian edo munduan barrena. Ikusi dugu zareetan bideoa ere plazaratu duzuela, ezta? Hori da, plazaratzen dugu, normalean teaser bat antolatzen dugu, eta gero teaser bat korrika eta gero, souvenir dela korrika, esaten dena, souvenir bat bertakoa, esa hasteko, geroz eta jende gehiago doala, jende animatzeko ere bai, eta hor gera dadila, Parisen korrika egiten dela, eta egingo dela, eta jarraituko duela, egiten Euskararen alde. Lekukoa ere eskurik esku pasatu zenuten bertan, mezurik baltzen barruan Lorea? Mezua bai, aurten ikasleek egin zuten, egin dute, eta batez ere aldarrikatu nahi izan dute Frantzian euskaraz bizitzeko aukera. Duela gutxi hizkuntza txikien alde egin zen lege bat, oso eskola publikoetan Frantzian hizkuntza txikiek irakatsi alzena, eta gero maiatzaren 2021 atzera bota zuten lege hori, eta ofizialtasun hori galdu zen. Orduan pena bat da, kriston kolpe handia izan zen, batez ere adibidez euskararentzat, korsoarentzat, bretoientzat, okzitanoentzat, euskaraz beste hizkuntza batzuk daude Frantzian, ofizialak izan beharko liratekenak, eta hori aldarrikatu behar zen, eta aldarrikatu behar da. Legea hor dago, baina ere burrukatzen jarraitu behar dugu ofizialtasun hori lortzeko. Hori, eta Euskaren transmisioak eta erabilerak burratzak ematen, jarraitu bezan, Parisen ere, Pariseko Euskara letzan, bada aekako, edo Euskara ikaslerik? Badaude guztira, 80 bat egongo dira, ondo, geroz eta jende gehiago. 60 pertsona egon ziren korrikan, eta gehiengoak ikasleak ziren, eta gero, datorren urtean animatuko den baten bat ere bai, haiekin egon nintzen hitz egiten, eta esan didate, datorren urterako, sin falta, Euskaltegian, Parisko Euskaletxean hasiko naiz, euskaraz ikasten. Oso, ondo, hitzekin, ez? Hitzetatik ekintzetara igarotzeko konpromiso edo mezua da urtengo eta bigarren korrika honek berarekin dakarrena eta zabaldu nahi duena, eta zentzu horretan, Parisen ere bai, eta nazioarteko hainbat tokitan, eman dituzte aurreneko pausoak. Lorea, Parisen izan zinen, Amurrion ere, gaurko eguna, emateko asma duzu. Zein da zure plana? Korrika egitea, ez dakitzen bat kilometro. Normalean animatzen dudanez, agian korrikan ez daukat foi askorik, baina, saiatuko nahi zaleketak kilometro gehien egiten. Oso, ondo, eta imaginatzen dute ere bai zuretzako, Amurrion korrikarekin bat egiten duzen une hori oso berezia izango dela. Berezia izango da, saiatuko naiz agian negarrez ez egiten, balkoi hori eusten, eta, ez dakit, ez dute zer sinatzen, agian nago negar eta negar emozioz. Denetarik, gertatu daiteke korrikaren baitan hori guztiok dakiguna da, baina eskerrik asko, Lorea, Pariseko korrikaren berri, Amurrioko kaleetara eta aiaraldetik Euskal Herrira zabaltzeagatik, espero dugu, urtengo korrika ere, nazioartean bezain
gain, alaia bizigarria eta zoragarria izatea, eta apirilaren 10ean Donostin korrika amaituko baldin bada ere, urteko gainontzeko egunetan, AEKak egiten duen lan horren elkarlanarekin jarraitzea tokian toki. Mi esker Lorea. Eskerrik asko zuei. Berdin. Hortza izan ditugu Lorea Ibañez Rodríguez, Pariseko Euskal Etzeko Amurrioarraren hitzak, gaurkoan Parisetik bertaratu egin dena korrikaren hasiera honetan parte hartzeko asmotan. Hala ere, Lorea Ibañezena ez da testigantza bakarra, eta hurrengo lekukotzaren mezua zein den entzungo dugu oraintxe. Azaroaren amaiera izango zen, edo abendua akaso, jakin genuenean aurtengo korrika gure herritik abiatuko zela. Eta une hartan txebi sentimendu piztu zitzaizkidan. Lehenik eta behin poza eta arrotasuna, gutxi baitira korrikak bezain besteko bizi poza eragiten duten ekimenak Euskal Herrian, eta Amurrio izango zelako horren guztiaren abia puntu. Baina aldi berean kezka ere piztu zitzaidan. Izan ere, aurreko edizioa garestik abiatu zen, Erdi Aroko zubi ezin ederrago batetik, eta nola utziko zion bada gure herriak maila horri, aldu Amurriok toki hain emblematikorik, nik badut bat buruan, Zaraobeko gaina. Logistika aldetik ziurnik komplikatua izango litzateke korrika handik abiatzea, baina aldapan bera hasiko litzateke, eta uste dut hori ez dela inoiz gertatu. Arantzazutik abiatu zen 1927ko edizio hartan agian, aldapan bera asteak gainera izango luke zerbait simbolikotik. Euskalduntzearen bide malkartsua bazter geratzen da bi astez, korrika ospakizunerako eta baikortasunerako abagunea da eta hori bai, ez ezaguna antz aldarrikapenerako sortua dela, horixe dela haren jatorrizko funtsa. Etorriko dira gero kezkak eta etxipena, baina martxoaren 31 egun ederra izango da gurean, ziur naiz. Bestalde, turismoa egiteko aitzakia ezin hobea izan daiteke korrika, eta horregatik animatu nahi zaituztet ibilbidearen mapa begiratzera eta ezagutzen ez duzuen Euskal Herriko txokoren batera joatera euskararen alde korrika egitera. Zabala da euskararen herria, bai horize, eta bizipen zirraragarria da, esaterako, Ibainetan behera korrika egitea, edo Baionako karriketan, edo are Koreia eta Zintronigo artean. Korrika on opa dizuet denei, eta eskerrik asko bihotzez hau guztia antolatzen dutenei. Irati Marañon Quintanaren ahotsa izan da entzun duzuena, berak ere bere mezua sartu nahi izan duelako, euskararen plaza mugagabe honetan, eta lehen esan dugun bezala, goiz osoan zehar hainbat elkarrizketa eta bizita jasoko ditugu Amurrioko plaza aldamenean kokatu dugun txokotxo honetan, eta oraingoan udaletxe barrura hurbildu zaizkigunak aresketako bi ikasle dira, Peio eta Nora, kaixo zen moduz bikote? Kaixo, ondo. Ondo, bai, gogo handiekin korrikagatik bai. Gaurkoan zer, ikasi ala jai, ala lan, zer da egin behar duzuena? Nagusiki jai, eta lan ere. Da pizka bat horrela egun berezi bat, eta irakaslea esaten du, zer egingo dugu, baina normalean ez dugu asko egiten gaur. Ekintzak prestatzen. Gauz asko egiten dituzuelako urte osoan zer, euskararen alde ere bai. Aipatu zue, arezketa ikastolan ekintzak prestatzen aritu zaretela? Zer da egin duzuena? Konta iguzue? Bai, egin duguna da, laugarren mailakoak, DBH laugarren mailakoak egin duguna da, hainbat txokotxo txikiekin, bai, egingo dugu txoko bat non talde bat
korrikari buruzko marrazki batzuk markotuko dizkiete aurpegian, adibidez kika edo horrelako gauzak, bai, eta gero beste talde bat egingo dugu korrika txiki bat, txikiekin, bai, pistan edo gimnasioan, horrelako ekintza txikiak, eta horrela txikitzuek pozik daude eta garrantzia, korrikaren garrantzia nabaritzen dute. Eta baita ere egingo dugu dantza, koreografia, korrikaren musikarekin. Ondo, orduan ondo ikasia daukazu aurtengo abestia ere, ez da, koreografia eta guzti. Ondo, polito, aipatu duzu ere, korrika txikia, Amurrioko Arrezketa ikastolan, eta beste ikastetxe askotan ere bai ekitekoak zaretela. Zuentzako zer da korrika? Guretzat korrika ekintza oso berezi eta garrantzitsua da. Egun hauetan euskaldun guztiok elkartzen gara, euskararen erabilera bermatzeko eta ez galtzeko. Eta bertan ere ematen den giroa oso aberatsa da. Korrika kultura da, talde lana ere bai. Oso aukera garrantzitsua da lekuko komertzioak indartzeko. Eta, Bai, laburbilduz, guretzako korrika da momentu bat non euskaldun guztiak familia handi bat gara eta euskera bermatzen dugu eta, tradizio bat, bai, ohitura bat egiten dugun momentu bat. Familia handi bat da euskara beraz, lagunartekoa eta, lagunartetik kanpo ere edatzekoa. Ikastetxean beraz nahikoa lan egin duzue, baina herrian gaurko hasiera jaio honetan parte hartzeko asmorik duzue, bikote? Ni, bai, konpromesu batzuk nituen, baina, oso garrantzitsua iruditzen zait korrika, gainera urte honetan Amurriotik hasten da, bai, eta orduan kilometro zerotik hasiko naiz, bai, planteatu daukat. Nik ez nago ziur gauza bat egin behar dudalako, baina saiatuko naiz. Eta ez banaiz joaten, bertan ez egon arren apoiatuko dut eta... Urrengo egunetan ere 11 egunez, apirilaren 10 arte, Donostin bukaera izango dena arte, Euskal Herriko toki ugari zeharkatuko ditu euskararen alde korrikak, badukazu asmorik herriren batera gerturatzeko? Gu urrengo astean ikasbidaia daukagu, orduan ez dugu aukera inbeste, baina, bai, Amurriotik pizka bat egotea ondo ikongo litzateke. Zuen pausoak, beraz, edo zuen konpromisoak Amurrion herrian bertan, egin edo utziko dituzu euskararen alde gaur eta urteko gainontzeko egunetan imaginatzen dut, ezta? Nola? Zer egingo duzu euskararen alde? Saiatu behar gara euskara hitz egitea, guk gazteok etorkizuna garelako, eta gure eskuetan dago euskararen erabilera mantentzea eta ez galtzea. Beraz oso garrantzitsua da euskaraz hitz egitea egun hauetan, eta urte osoan zehar, baina espezialki orain mezu hori transmititzeko. Eta baita ere ekintzak egiten eta denok elkartzen. Hortze eguneroko konpromisoak eta aukerak mila euskararen aldeko urratsak emateko hitzekin ekintzekin edo bakoitzak nahi duen erara. Eskerrik asko, Peio eta Nora, gaurko saio honetan onaino gerturatzeagatik, Arrezketa ikastolatik atera eta Amurrioko plazan bertatik zuen aletzoa usteagatik eta zabaltzeagatik, eta espero dugu ikastetxean eta herrian ere euskararen aldeko konpromiso eta zuen nahi desio edo urratze horiek bidea luzea izatea. Eskerrik asko. Berdin, bai. Hementxe izan ditugu, Arrezketako gazteak ere beraien lekukotzak jasotzen, baina hori ez gain, badira Aiaraldeko beste zenbait lagun, gaurkoan zuentzako ere, mezu hau utzi nahi izan dugutenak. Korrika iragartzen den edizio bakoitzean, oroimenak klik egin eta bihotza limurtzen didaten 11 gogo eta etortzen zaizkit gainera. Oraintze,
Jon Paguaga eta Iñaki Mendiguren ditut gogoan. Beren petoak jantzita, 100 ume mokoren gidari, bakoitza bere dortzalarekin. Ikastolatik Ugarte biderako asfaltoari, txalaparta bat balitz moduan, jakun, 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 erritmo bizian soinua atera nahian. 100 zapatila, 1000 hanka, bihotz andana, aldarri bakarra. Txipi txapa, korrika! Ura zen ura ilusioa eta jaia. Baina ez bakarrik airean euskarak eramaten gintuen korrika txikiaren egun berezi ura, ez da gutxiago ere, gurea korrika txikia bazen ere, helduen antzera euskarari etekin handiena ateratzeko gogoa erraldoia zen. Izan ere, egunak ematen bai genituen aurretik tenpera, erretbulki eta margo desberdinez, dina lau horritzuriei korrikak merezi zuen liraintasuna atera nahian. Kolore sirinbolo zoroak sortuaz, euskara kolore biziz jantzita gurata. Eta horriak dortzal bihurtzen zituzten kate horratzak ezin ahastu. Amak aurreko egunean erositako kate horratzak ez ziren inoiz nahiko izango urduritasun eta nerbie guztiez sortutako dortzalei eusteko. Baina bazen, kate horratz haiek baino sostengu hobea emango zioten elementurik, ilusioa. Ilusioa eta denboraren poderioz, euskaldun egiten gaituen hizkuntzarekiko miresmen eta amodio hitzua bizirik darraiten igan. Oraingo honetan, Amurriok piztuko du Euskal Herria euskaraz lortzen duen lasterketa handiena iragartzen duen susiria. Eta niri, aiaraldeko gainontzeko euskaldun eta euskaltzaleoi moduan, zirrara berezia eragingo dit. Baliteke ez ikastolatik abiatzen ziren korrika txiki haiek bezain beste, baina bai jakitea, korrikaren ezoizko edizio hau, egunetik egunera euskarari auspo gehiago ematen zaion eta ematen jarraituko dion eskualdetik egintzela. Euskara hitzetatik ekintzara eramanez. Euskara hitzekin gure eginez. Euskal Herria hitzez eta ekintzez euskaldun bihurtuz. Txipitxapa, baina geldiezin. Korrika! Lezuri Ugartek ere, bere hitzak eta bere lekukotzak utzi nahi izan ditu, 22. korrika honen atarian, eta 22. korrikak herririk edo fokorik baldin badauka, AEK da, eta kasu honetan Amurrioko AEK bera ere. Gurean ditugu, gaurko honetan, Mariler Regia eta Jone Ugarte, kaixo zen moduz? Ondo, oso urduri. Ondo esan beharko, ondo. Ondoren barruan zenbat adjektibo deskribatzeko 1000 modu sartzen dira, ez urduritasuna, poza, ze gehiago, a ber. Ilusioa eta hau guretzat da. Hori, alde batetik hori, izugarrizko ardura, bai, lana ere bada, bai, eta izango da, euskalo zein ordutan bukatuko dugun gaur, baina hori poza itzela, ilusioa eta, bai. Lana eta auzolana biak izango ditu 22. Korrika honek, oi bezala, Amurrion antolatuta gainera abia puntua, edo hasiera jaia imaginatzen dut Amurrioko euskaltegiarentzako urte luzea gogorra, edo, agian urte luzeak izan direla, ez? Gaurko egunaren zain eman dituzuenak. Bai, egia da. Pena handiz utzi behar izan genuen iaz hori korrika, pena handiz, eta baina heldu da momentua, eta... Urte itxaron behar izan dugu, baina, iaz erabaki genuen aekan ez egitea, lehentasuna edo eman genion eskolari eta ikaslei eta aurten ja, honetan eta oso ondo. Heldu da korrika, badator korrika, badoa korrika, eta zuek zeri nahi diozue heldu korrika honetan?
zenba gauza. Zenba gauza, Bat aukeratzea zaila egiten den momentu hori. Oso zaila. Erabiltzeari. Erabilerari. Irakasten jarraitzeari. Jakina. Eta, bueno, bide, ez dakite, urte hauetan guztietan markatu dugun bideari ere nolabaiteko jarraipena, bai? Eta, bueno, euskarari bultzada emateko edo... Bi urtean behin edo, salbuespen honengatik hiru urte igaro badira ere antolatzen da korrika AEKak, baina urtetako, hamarkadetako ibilbide luzea du atzetik eta sekulako lana egiten du Euskal Herrian euskaraz alduntzeko, euskara ikasteko eta euskararen erabilera hori bermatzeko. Amurrioko euskaltegian gaur egun zenbat ikasle daude? 150 inguru edo, nahiko, nahiko ondo mantentzen da euskaltegia, bai. Alde horretatik, beti izaten dugu hor, jendea ikasteko prest. Eta ondo pasatzeko prest. Hori ere garrantzitsua da, ez? Euskara ikastaz gain ondo pasatzeko tresna edo modua izatea eta bizitzeko bera ere bai. Aurtengoan, egun historikoa izango da Amurriorentzako, Aiaraldearentzako eta Euskal Herriarentzako. Ere berezia dator korrika, baina nare bereziago kilometro zerokoa Amurriorentzako denean eta lehenengo kilometroa zuena izango denean. Nola jaso zenuten berria edo orea? Negar malkota. Bai, baina hori malko postasun handiko malkoak izan ziren, posak eraginak. Unkitu eta ez hola pizkate. Eta hori ez dakit lehen komentatu dana, herrian eramango dugu lekukoa eta parte hartuko dugu korrikan bertan, ze normalean hori biltzen gara furgonetan edo bestean edo aurreko autoan, eta aurten, ez. Aurten egingo dugu, gainera zeirok elkarrekin, zeirok batera, eta bazen garaia. Agian lehenbiziko aldia eta ziurrenik azkenengoa izango da, ez? Beti antolakuntzaren alde batean ez bestean egoten direlako AEKako lagunak. Bai. Nola imaginatzen duzue? Arratzaldean biziko duzuen momentu hori lauterdietan lekukoa eskutan? Deskribatu alda? Nahiago dut horretan ez pentsatu. Ez pentsatu eta bizi, hori da korrikak duena eta hori da euskarak duena. Eguraldiak laguntzea eta zimaz, datorrena. Hori da. Herri osoaren laguntza eta babesa izango duzue, korrikak hori ere bilatu eta topatzen duelako bere bidean, ez? Izan korrika lagunen bitartez, izan petoak edo kilometroak erosi dituzten 100 eragile eta milaka pertsonaren babes sozial eta ekonomiko horri esker, zentzu horretan ere ikusi zaituztegu aurgo izango izetik, auzolanean, montajean, dena txukun jartzen, materiala ere eskura dagoela, azkenean, ez? Elkarlana handia delako mota honetako ekimene batean eta kasu honetan elkarlan horren motoretako bat Amurriko euskaltegiari delako izaten. Bai, eta laguntzaile asko izan ditugu. Eta haiei, mila esker, bihotzez, ez bestela, gainezka. Bai, eta gainera nik uste dute korrikak batzen duela oso jende desberdina eta, jendea badago pres laguntzeko eta... Korrikak bezain beste euskarak ere ez, jende ezberdin asko batzen duela gauza jakina da, ez? Euskaltegiak dira horren erakusleio edo bozgorailu bat, kaleak ere izan daitezke beste batzuk, asteetako lana, hilabetetako lana izan da zuen kasuan, korrika batzordeak, gaurko hasiera jaia ospatzeko, antolatzeko bilera luzeak, imaginatzen dut izango zirela, labur kontatze orain arte egindako ibilbidea zaila izango da kaso, hala? Bai, gainera batez ere, justu, Mariller eta biok ibili gara bestelako lanetan. Bai, eskolak ematen eta...
bileretan ibili dira, Maite Barduzea, Maite Benito... Eta beste 11 izen, hori da, korrika ekimen handia izanik ere, AEKaren proiektuak eta egitasmoak izen eta ordu, eta maitasun, eta dedikazio handia duelako. Gaurko eguna zuentzako, oso goiz, hasiko zen, ezta? Bai, nahiko goiz. Oso, guztetan edo esnatu naiz eta ja... Zertarako lokartu esnatu eta amestu daiteke, ezta? Hori da, Amurriotik abiatuko da korrika, baina kilometroak, errepide ertzak, denak daude prest, eta korrikaren zain. Lan hori ere egin behar izan duzue azken orduetan, ezta? Atzo, kilometro markatzaileak, atzo, jarri genituen, bat izan ezik. Bat zepoza, bat hori. Pena ere emango zizuen, ez da? Euskaltegitik lekuko handi horiek eta lehenengo kilometroaren panela geizteak. Baina gero, bueltatuko dugu. Akaso Amurriko euskaltegian gordeko dute korrika. Amaitzen denean, kuadro batean, hortxe, oroigarri gisa. Oso ondo, bikote. Bueno, hortxe entzun ditugu, Amurrioko euskaltegiko kideen hitzak eta bizipenak arratsaldeko 4 ekitaldian izango dira, eta 4 lehenbiziko kilometroa, lehenbiziko eskuak, lekukoa eta mezu hori ukiteko dutenak, beraiek izango dira, ore handiz, urte luzetan egindako lan guzti horren esker eta aitortza giza. Eta ez dakit, zuek mezua sartuko ote duzuen edo ez, baina zuen esku balego, zen mezu sartuko zenukete? Itzekin. Zer azken finean, aurtengo leloak nik uste du nahiko ondo definitzen duela, zer den AEK eta zer lortu nahi dugun. Azken finean, hori da. Itzeiekin eta aurrera. Euskararekin disfrutatu, gozatu. Batzuetan, azken garai hauetan, batzuetan tituloekin lotu egin da, eta ez hau gure hizkuntza da, eta guk hitz egiteko, gozatzeko, eta erabiltzeko da, eta horixe. Bai? Bueno, hortze, Amurrioko euskaltegiko kideen hitzak, arratsaldeko ekitaldia hasi aurretik, emozio eta bizipozez, zuentzako eskainiak ibilbidea prest dago, bideak markatuta daude, eta ezer falta korrika hasteko, euskararen aldeko pausoak ematea, besterik, ez? Hori baita azken finean garrantzitsuena. Entzun dugu beraien mezua, baina beste hainbat lagunek ere euren mezua zabaldu nahi izan dute, eta horiei ere tartea egingo diegu. Hiru urte pasako dira azkenengoz korrika egin genuela. Azken edizioan ez zegoen pandemiarik, ez zegoen errefusiaturik eta ez zegoen gerrarik. Edo behintzat hori sinestarazi nahi digute orain etengabe. Korrikan parte hartzeko 1000 modu egon dira historian zehar, milaka kombinazio. Ekarpen ekonomikoa eginez, bolondrez moduan antolaketan laguntzez. Hutsik dauden kilometroak betez. Jai giroan murgildurik egunero jasaten ditugun 11 bidegabekeri salatuz, edota gurekin ez daudenak gure lepo eta bihotzetan eramanez. Nire lehenengo korrikak Urduñan egin nituen eskola publikoan. Azkenengoa ordea Darokako espetxeko patioan. Egunero korrika egiten genuen goizetan bertan geunden kideok, baina egun horretan bestelako ikuspegi eta irribarre batekin egin genuen. Bagenekien egun hori ezberdina izango zela, patioaren neurria berbera izan arren, eguneroko errutina izan arren, Euskal Herrian egonez arren, egun hori berezia izan zen. Gure hizkuntza ezabatu nahi duten negatibo izan da ere, gure ekarpena egin genuen haien muturretan. Gure hizkuntzak bizirik jarraitu dezan. Aurten, kasualitatez, Amurrion hasiko da korrika. Martxoaren 31an, Euskal Herri osoa euskararen alde zeharkatuko duen lurrikarak, nire herrian izango du epizentroa.
Egun batzuk, besterik ez, euskararen lekukoak, beste behin ere, bidea urratzen hasteko. Azken urte hauetan, Aitor eta biok bizi dugun egoeragatik, bihar zer gertatuko den edo non egongo naizen ez dakidanez, ezin dut zin egin korrikaren hasieran egongo naizenik. Baina egon ziur, euskararen lekukoa gainean eramango dugula. Animo asko eta eskerrik asko gure hizkuntzaren alde egunero lanean zaudeten guztiei. Euskal preso eta ieslariak korrikara. Alaitz korrikara. Galder Barbado Bonillak zelan bizi izan zuen, korrika entzun dugu orain arte, euskarak eta korrikak ez daukalako harresirik eta mugarik, eta kalean bezain beste 11 atzokotan ere, bizi delako korrika bezalako ekimena, eta euskara egunerokoan baita ere. Eta gurekin ditugu hurrengo gonbidatuak, beraiek ere bizi baitute, eta korrika eta euskara, mendiko ikastetzeko kideak dira? Zer modu zaudete? Bikote? Ondo. Gaurkoa egun berezia da zuentzako ere, ez da? Bai. Jon eta Silvia ditugu gurekin, eta mendiko ikastolan imaginatzen dut korrikak ere bai utzi duela markarik. Ospatu duzue korrika? Antolatu duzue korrika? Bai. Petoak prestatzen, abestian txuten, edonoiz, eta koreografia entzaiatzen. Zenbat peto margotu dituzue? Korrika ofizialarako eta gure korrika txikirako. Begira, ekarpena beraz egin duzue, ez da? Petoak margotzeaz gain, euskara ere bai, zuen mingainetan, marraztearena, zenbat eta kolore gehiago, orduan eta politagoa izango delako gure hizkuntza ere bai. Korrika txikirik egin duzue? Oraindik ez, baina suspendituko da euria egingo duelako. Euria iragarrita dago, baina euskararekin bustitzeko 11 modu daude. Kanta entzutea izan daiteke horietako bat edo dantza egitea ere. Entzun duzu aurtengo abestia? Bai. Zenbat aldiz? Asko. Askotan entzuteko modukoa delako, hitzekin leloa eta hitzak daraman aurtengo pieza hori ere bai. Gaurko honetan, eskolan edo kalean, non biziko duzu korrika? Zer egingo duzue? Korrikaren zatitxo bat egitea eta ondo pasatzea. Bueno, hori, korrikan parte hartzekotan zarete beraz? Bai. Zein da, baukazue kilometro horik edo tokirik finkatuta? Bai, gurasoek erositako kilometro bat. Hori da, azkenean korrika bera ere ez, belaunaldien arteko katelan bat, izan eskola, guraso elkarteak, kirol, kultur elkarteak, zuen kasuan guraso elkartearen kilometroan hartuko duzue parte, petoak ere prest dituzu, ez? Marraztutakoak eta bestelakoak edo? Marraztutakoak. Euskaraz janzteko eguna da beraz gaurkoa eta urteko gainontzeko egunak ere bai? Bai. Eta gero behin korrika hasita, zer egingo duzue? Euskaraz hitz egin eta ondo pasatu, bai. Hori ere behar duelako gure hizkuntzak ez da erabiltzea eta ondo pasatzea, gozatzea, maitatzea, erakustea. Zuen kasuan, eskolako, zuen ja nagusitxoak zarete, eskolako gazteagoekin, aurrekin, egin duzue dantza edo jolastokietan eta egin duzue korrika? Bai, hasieran koreografia dantzatu dugu eta bestu dugu, eta korrikari hasiera eman diogu eskolan. Orduan Amurrion entzuten ari direnek agian ez dakite, baina korrika hasi da eskoletan behintzat ez da. Badakizue hala ere, hemen arratsaldeko 4etan izango dela ekitaldia eta 4:30 arte ez dela hasiko. Bai. Ikusi duzue furgoneta? Bai. Bai, ikusi dugu pasatzen.
Oso ondo, bueno, hemendik aurrera ere, badakizu, korrikan parte hartzeko pila bat modu dituzuela, gaurkoan Amurrion zuen herrian, izango duzuela horretarako aukera, baina urrengo 11 egunetan Euskal Herri osoan zehar ibiliko dela, iparraldetik, Herriberan, Nafarroan, Bizkaian, Araban, eta guzti horren berri jarraitu nahi baduzue, badirela ere bai moduak, AEKak aplikazio bat atera duela, eta bertan, korrikaren unean uneko egoera izango duzuela kontsultagai, non dagoen, lekuko eramalean orden une horretan, korrika.eus webunerako klikaldia, eta korrikaren 11 ikuspegi jarraitzeko modua ere. Sare sozialak izango dira horren lekuko, baina zuek Amurrion bizitzea aukeratu duzue. Eta zelan biziko duzue? Emozioarekin, bai. Gure bizitza lehenengo aldia izan da, eta hori. Zuen bizitzetan eta eskualdeko guztien bizitzetan lehenengo aldia, eta egun historikoa izango da, korrika behin bakarrik hasten delako, herri bakoitzean hasi eta bukatu, edizioz edizio, herrietatik igaro arren, baina hasiera jai bat edo bukaera jai bat ez da ohikoa izaten, eta zentzu horretan, historikoa izango da Amurrioarrentzako ere bai. Bai. Lekukoan, badakizue, zuek zerri atziko zenuketen? Mezu bat. Bai. Adibidez, korrika bizi, euskera maite, hitzekin edo norarte. Behitu ze polita, korrika bizi, euskara maite, hitzekin edo norarte. Mezu horrekin agurtuko ditugu mendikoko gure ikasleak, eta urrengo gonbidatua etorri artean, ate joka, ari zaigu beste iritzi zutabe bat, itzi dugun urrengo laguna. Tipitapa, korrika badator. Denok azkar identifikatzen dugun esaldi bat da, eta zuzen ere, bere ritmoagatik jartzen gaitu martzan berehala. Korrikak ilusioa sortzen du. Olentzero eta Mari Domingiren etorrera bezala da, edo gogoko dugun bizita bat. Korrikaren iragarpena hasten denean zerbait pizten da gure barruan, eta ibilbidea ikusi eta kilometro bat gure etxetik igaroko zera jakin arte itxaroten dugu. Euskarak, gure ama hizkuntzak, gure berezko hizkuntzak, bizirik, inoiz baino biziago jarraitzen duen lekukoa pasatzen ikusteko. Txikitatik hitz egiten dutenentzat, etxean edo eskolan, helduengandik ikasi dugunontzat edo hitz egiten ez dutenentzat, baina norberarena balitz bezala identifikatzen dutenentzat. Nire aitak genetikoki ezagutu eta hitz egin beharko lukeen hizkuntza ez dakien pertsona bakarretakoa dela esan ohi du. Okondon bizi izan ditugun korrikan guztien artean, bereziki gogoratzen dut Agustin Allendek eraman zituen kilometroa. Bere posa eta arrotasuna gogoratzen ditut eta korrikak beti ekartzen didan oroipena da. Gure hizkuntza maite dugun guztiok bat eginda sentitzen garen unea da. Euskadik bat egiten du euskara babesteko eta sustatzeko. Gure herrian zehar tipitapa, dabilen gure hizkuntzare lekukoa eramatearen ilusio eta alaitasunetik. Almudena Otaola izan da entzun dugune laguna, berak ere bai, korrikako lekukoan sartu ezin den mezua beste modu batean plazaratzea. Erabaki baitu gurean, eta bere ahotsarekin entzun duzue, jaraldea.eusen argitaratutako zutabea. Eta bien bitartean, hementxe eseri zaizkigu, txintxo, eta urduri imaginatzen dut ere bai, Zabalekoko lagunak Amara eta Aldara ditugu. Oraintxe gurekin, kaixo bikote, ze moduz? Kaixo, ondo. Ondo, posik, ez da? Bai. Musukoa jarrita ditugu biak, baina irriparre zabal bat, nabari zaie hemendik, oso alai esnatuko zineten gaur, Amurrion horrelako egun bat, oso berezia delako. Bai. Berezia da beti, korrikaren hasiera, korrika baita ere, magikoa den zerbait delako, zuen kasuan, Zabaleko ikastetxean, egin duzue zerbait korrikarekin?
Bai, ezta? Zer egin duzu, kontatu. Egin dugu ekintzak, apaindu, eskola, eta ere korrikako jolas bat, trivial bezalakoa. Begira. Korrikak aurten gauza asko egin ditu podcastak, koreografia bat ere bai zabaldu da, eta eskoletan, bakoitzak antolatu dituen 11 kontu, ez? Petoak margotu dituzue adibidez, aurrekoek kontatu digute, apainketan ibili direla, kantatzen, dantzatzen, zuek jolastu ere, bai, egin duzue trivial batekin. Bai. Eta asko ikasi duzue? Bai. Zer ikasi duzue, adibidez. Korrikarekin, zer dauka berezia korrikak? Zer pasatzen da eskuz-esku? Lekuko. Hori ez dugu trivial bat antolatuko hemen zuzeneko irratsaioa, baina, mota horretako galderak ere egin ditezke. Gaurkoan, zer egingo duzue? Korrika gai. Korrika, klaro, korrikaren hasiera jai batean ze egingo dugu korrika, ez da euskararen alde, gaur eta urteko gainontzeko egun guztietan. Hartuko duzue lekukoa edo baduzue kilometro edo toki zehatzik buruan? Bai, hartuko dugu lekuko. Non? Gure eskolan. Zabaleko eskola inguruan daukazue beraz zuek hitzordua, Amurrion izango dira, 22. korrikako lehenbiziko kilometro guztiak, eta jakin bazara sozialetan ere eskura duzuela, AEKako kontuetan, unean nork eramango duen lekukotza eta Amurrioko mapa eta ibilbide zehatza ere eraberean, apirilaren 10ean Donostira iritzi bitartean, herrian herri edo hirian hiri egingo den ibilbide zehatza ere kontsulta gai daukazue, eta horri eskerrak korrikarekin bat egiteko asmoa edo gogoa duen pertsona oro, jakin ongi etorria izango dela zuek bezala. Zer egingo duzue gero zuek? Korrika egin eta gero? Eskolara, berriro? Arratsaldean ez biharrak aso? Ez. Bihar. Eta ospatu ostean, zer gogoratuko duzue gaurko egunaz? Oso berezia izango dela, lagunekin, aterako zaretela, ez? Imaginatzen dut, Zabalekotik. Eta hemendik aurrera, zer? Korrikarekin jarraitzea, gozatzea, eta lau haizetara, euskara bultatzen eta erabiltzen jarraitzea, ez da lagunak? Bai. Oso ondo, eskerrik asko Zabaleko ikastetxetik gaurkoan Amurrioko udaletxera eta plazara gerturatzeagatik, eta espero dugu, hemendik aurrera ere bai, bidean topatzea euskararen alde. Agur! Agur! Eta Zabalekoko kideak agurtuta, hurrengo testigantzari helduko diogu. Ea, oraingoan, nor dugun? Korrika Buenos Airesetik. Esango nukeia da lehenengo edo bigarren edizioan kilometro bat egin genuela korrika zoatzan. Piko urrutitik erizaraino hotzetzean bertan. 2004 urte arte Panpara etorrita, eskoldun berri, hasi berri gisa, tantxari gisa, Euskal Herri libre baten baitare gisa eta daitzale zume gisa, arrasto ezabagaitzak utzi zituen gure memorian. Ordutik, hainbat izan dira nik eta lagunen munduko txoko honetan korrika burutu eta sustatzeko egindako saiakerak. Ez nintzen berehala jabetu alaginaren zaitasunaz. Agintari eskudunek ez dute korrika diasporan zabaldu eta gizarteratzeko moduko produktutzak. Nahiago dituzte beste gauza batzuk. Tamales. Nire irakasle rolak korrika luzatzeko aukera ematen dik. Kultur ekintza gisa eta bere kultur ondaren zakonduz. Ez soilik mundua pandemian murgildu zen arte ohiko zen moduan egutagiaren urte bakoitietan. Korrikaren musika funtsan marka ditu gure memorietako bakoitzean. Korrikak aldarrikapen izateari uzten dio. Abangoardia bilakatuz ez beti ulertu da eta gustu eta modei aurrera hartuz.
2002koa honetan, 2 urteran ostean, zeinetan jai denea gelditu zen. Arnasa da masa handi horrek berriro ere Euskal Herria zeharkatzea eta sede batekatik izatea. Zein agora doan marea modura, inoiz itxasgora erdiestera heltzen ez dela dirudien. Balio bera oraingoan. Beharrezko hizkuntza politikek azelegarailua zapakeltzeko behingoz. Badira beti egunak, zeinetan Herminaren motxilak pisu handiagoa eta handiagoa hartzen duen. Martxoak 31 ez da zabolespen izango. Aldarrikapenak, festak eta hanbak eta hainbat hurbiltzeko eta ezagunak lanak merezi du. Merezi duzue onena. Aupa Amurrio eta jara noski, besarkada handi bat, Euskararen alde, korrikaren alde. Gure hurrengo gonbidatuak gertutik eta luze bizi du korrika, Asier Ramondo daukagu gurekin uneotan, korrikako arduraduna da bera. Egunon, Asier, zer moduz? Egunon, ondo. Egun momentu altzeko gogoz, lauterriak altzeko gogoz, eta esateko 22. korrika hasi dela. Bai, ez da, hilabete asko egongo zineten, aekatik ere bai momentu honen zain, ez? Ba, 3 urte luze eman ditugu, atzeratu gara urte betez, eta, bueno, pues, ikusten dugu badoala, eta gero joango zaigu korrika, eta 10 egun egingo ditu etengabe Euskal Herri osoan zehar, Euskararen aldeko aldarria zabalduz. Urte bete atzeratuta kaso, baina gauza askori aurre hartzeko prest hitzekin duzue aurtengo leloa, zer nahi duzue adirazi? Ba, azkenean finean hori da nahi duguna, ez? Abiatzen bagara Santiagoko zubiko kilometroan aldekotasuna dirazi genuen, gerora egin genuen Bastia eta Logalako kilometroa etan konpromisok eskatu genituen, eta horren honetan hitzak eta ekintza lotu nahi ditugu, bai? Hitzek egiten dute hizkuntza bat, eta ekintzek eta ekimenek egin behar dute hizkuntza horren perbibentzia. Eta ekimen horren abiatzearen lekuko izango da gaurko honetan Amurrio eta Euskal Herria bera ere bai, gaurkoan zeintzuk dira espektatibak, edo ze espero duzue gaurko egunaren bitartez lortzea? Bueno, gaurko egunaren bitartez jarriko dugu Euskal Herriko zentroen Amurrio jarriko dugu, korrika bertotik abiatuko dalako, eta espero dugu euraldiak laguntzen espadu ere jende asko bilduko dugula, eta jendea etorriko dela Amurriora korrikaren hasierara, eta pentsatu behar duguna da eskualde osoa ere Amurriora begira dagoela, eta ez dela bakarrik Amurrioan hastean ikustut ere egiten diola eskualde osoari, eta eskualde osoarentzat ere oparitxo bat dela Amurrioan hastea korrika. Euskal Herriaren zentroan jarriko duzue Amurri eta Euskara erdigunean. Pandemia bat egon da tartean, horren ondorioz urte bete atzeratzea erabaki zenuten, 22. Korrika hau, zeren esperantzan? Bueno, pues esperantzan bidean galdutakoa errekuperatzeko eta zergaitik ez abian jartzeko ekimenak eta ekintza berriak Euskararen alde. Azkenean finean duguna da gure hizkuntza dela eta gure hizkuntza horrek behar du tokia gure gizartean, behar du tokia leku guztietan eta behar du tokia arlo eta esparru guztietan aurrera egingo badu. Esparru guztietan aurrera egiteko Euskarak ordea konpromisoak eta aurrera pausoak behar ditu. 21. Korrikan, Bastidan, aldarrikatu zenuten, horretarako beharra aurtengo edizioak zer ronka jarriko du mahai gainean? Bueno, gu aurten bagoaz kilometro berezi bat egitera, gure ekintza eta ekimena aekarena ere badelako Euskararen irakaskuntza, eta aldarrikatuko duguna Donibane Garazin apirilaren 4 izango da Euskara ikastea doakoa beharko duela izan, edo behar duela izan, bai? Pentsatzen dugulako gu guretik baliabideak eta baditugula, gu guretik ekimen hori ere auspotu nahi dugula, eta pentsatzen dugulako finean norberak edo norbere hizkuntza ikasteagatik lukela dirurik ordaindu beharko, ez? Gero ikusi beharko da doakotasun hori zelan bermatu edo zelan egin, baina Euskara ikasteak doakoa beharko luke.
Hortze beraz emezu edo aldarri nagusitako bat, ez? Euskara gure hizkuntza izatetik harago denon hizkuntza izateko, doakoa bezain baliatzua, ekak jarriko duen, harria edo oinarri horri bera ere bai. Amurriotik abiatuko da, Amurrioko plazan gaude uneotan, ordu batzuk barru irtetekoa da, edo hastekoa da hasiera ekitaldia, zein da gaurkoan, Hasierra Mondok daukan plana, edo nola biziko duzu? Martxoaren 31 historiko hau eskualdekoa izanik. Bueno, pues egia esan, goize Amurrira hor bildu naiz, bederatzetarako ebentzen nengoen, ikusi gauzak zelan zijoa zen, komunikabidekin eta errondak egin, eta arratsaldeko lauterdiak edo noiz helduko prest, pues, korrika abiatzeko eta aurrera korrika esateko. Gaurkoa egun polita eta zer esango dizut, zirraragarra izango da. Aurrera egiteko preste dago korrika ikusi ditugu, plaza eta herriguneko bazterretan furgonetak ere iritzi direla dagoeneko, azoka dagoela ere parke inguruetan, txosnak, korrikako dena, postuak, gaur Amurrira etortzen denak ez du izango non alperrik galdu, ezta? Ez, nik uste dut hori gaur Amurrira hor biltzen denak izango duela non egon, izango duela zer ikusi, izango duela zer egin, eta batez be izango duela korrikaz disfrutatzeko aukera. Hasierak bereziak dira, amaierak dira bereziak ere, baina, bueno, pues, Amurrien astea eta etorri garen lekutik etorrita 3 urteko etenaldia eta gero, nik uste dut gaurko hasiera oso polita izango dela. Atzera begira jarriko gara orain, ez ditugu 3 urte atzera egingo, ez da ekaren hastapenetara, urte luzetako ibilbidea baitakarre bere atzetik, eta aurretik ere hala izatea opa baitiogu nola ez, korrikaren lehenbiziko nondik norakoak udazkenean aurkeztu zenituzten, baita kantua ere, unitate didaktikoa, dosierra zein izan da, korrika hasi arte, plazaratutako ekimenen laburpena. Bueno, pues hori, aipatu duzu, azaroaren 17 aurkeztu genuen korrika bera, gerora abenduan kanta, omenaldi ekitaldia urtarriaren 7 egin genuen Tolosan, gure zirkoaren babesean, gerora ibilbidea, korrika kulturala, unitate didaktikoa, eta gaur falta zaiguna da korrika bera abiatzea, ez? Hor, ekimen guzti horiek mundu guztiarentzat zabaldu izan ditugunak izan dira, ekimen guzti horiek Euskal Herriaren eskutan jarri ditugu, eta pentsatzen dugu gainera, korrika bera karrera izateaz gain, badela beste gauz asko bai, eta sortzaientzat, artistentzat ere erakusleioa bada, gero unidade didaktikoak ere laguntzen digu eskola mundura ere heltzen, eta, bueno, pues ere esanik ez, omenduak izan diren Pirritz Porrotx eta Mari Mototz hauek ez daukate aurkezpen handirik behar, ez dute aurkezpen handirik behar, bai? Eta pentsatzen genuen omena ere eureri egin behar zitzaiela, Euskara zentralean jarri izan dutelako euren ikuskizunetan, eta Euskararen transversalitatea landu dutelako haien ikuskizunetan. Azken finean ez, Euskararen aldeko pausu guztien aitortza, edo txalotze modu bat ere bada korrika, tokian toki hainbat korrika batzordeen bidez, ekintza sustatu edo aktibatzen dituenak, Euskal Hiztunen komunitate zabala bera ere, nazioartean ere oihartzuna izan du. Bai, korrika azkenengo urteotan guk korrika munduan deitzen duguna, badakigu korrika kontinente guztetan egingo da Ameriketan, Australian, leku guztetan egingo da. Ointxe jasota ditugu 41 edo izango direla momentuz planteaturik daudenak, eta segurunik egongo dira gehiago guk horren berri jakingo ditugunak behin korrika maituta, ez? Orduan korrika bada kanporatera den ekimena, Euskal Komunitateak eta landu izan duena bestelako lekuetan, gero korrikak ere gukusten dugu baditula aizpak hortik munduan zehar, ez? Bretañan, Alsazian, Irlandan, Galesen, badaude holan bestelako korrika batzuk, gure ideia kopiatu egin dutenak, hizkuntz gutxituen komunitateak direnak, eta joan izan direnak ere eurena garatzen apurkanaka. Eta era berean, korrika munduan ekimenaren baitan, Euskararen eta ekaren ekarpen sozial erraldoi hori, Euskal hizkuntzaren bizipenetan ere bai plazaratu izan dutenak. Zu etorri aurretik egon gara entzuten Aitor Alabak, Buenos Airesetik itzitako lekukotza, lehentsuago ere Lore Aibainez izan dugu, Pariseko korrika antolatzen aritutakoa, Euskarak badauka tokia eta aitortza munduan, eta baita gure bizitza eta gure gertuko kaleetan ere.
Hombre, aitortza handiagoa beharko lukela uste dugu. Bai, munduan aitortza auki aldu, baina uste dut importanteagoa dela momentu honetan gurean aitortza izatea. Eta horretarako oraindik ere urratsa asko eta asko eman behar dira. Bai, gaur egun hor badaukagu telebista kate bat bi euskaraz aritzen direnak, baina zenbat ditugu erdaraz ari direnak, ez? Orduan, euskarak ere behar du aisialdian eta bestelako lekuetan ere toki hartu, euskarak behar du lan munduan ere bere toki hartu, beraz oraindik geratzen zaizkigu esparru handi eta zabalak eragiteko eta horiek euskalduntzeko euskarak etorkizuna aukiko badu. Hori da, euskarak aitortzaz gain azken finean, babesa edo konpromisoak ere behar dituela aurrera egiten jarraitu dezan eta eraldatzen jarraitu dezan, gure hizkuntza ohiturak eta dena delakoak. Zentzu horretan Asier, ez dakit, hemendik eta hurrengo egunetan apirilaren 10 bitarte, Donostiako amaiera ekitaldi horretara bitarte, zein izango da zure egitekoa edo nondik nora ikusiko zaitugu? Bueno, nire egitekoa nik uste dut apurtxo bat gaurkoa eta gero, ez dut esango lasatzen dela, baina lasaitu apur bat bai lasaitzen da, bai? Nik gaur esaten dut, niri gaur eskapatu egite zaidala korrika. Behin korrika abiatuta, niri eskapatu egin zait, ja furgonetan bazenen esku gelditzen da, eta bai, nik izango ditu lanak, baina izango dira bestelako lan batzu, igual dia Donostiara begira jarrita eta holako kontu batzu, eta egia esan nik gaur behin abiatzen denean, pisu bat edo motxila bat gainetik entzen dut. Hori, motxila bat kendu eta begira da aurrerantza jarri, Donostiko erdibideko meta bat eta korrika bukatu ostean geratzen den lan, auzolan, talkarlan luzeari segida emateko, ez? Azkenean, 22. korrika honek egia da, hasiera eta amaiera data bat badaukala, baina euskararen aldeko ekimenak ez dira hor bukatzen, Aekako euskaltegiak martxan jarraitzen dutelako eta zentzu horretan ere, bestelako babesta zereginak ere badirelako Euskal Herria osoan zehar. Bai, argi dago, korrikak hasi eta amaitu egiten duela, baina euskararen aldeko lana 365 egunetan zehar egin behar da, urtetan eta hortan egin behar da, eta horretarako guk euskaltegia zabalgitugu, jendea euskaldutzeko, bestelako kontutan aritzeko bai, praktika jardueratan aritzeko, edo normalkuntza planak egiteko, beraz, Aekaren lana bizirik jarraitzen du behin korrikan baituta ere, eta nahi duk genukena da, korrikak ere poso bat iztea, lan horiek eta ditugun proiektu guzti hori garatu alizateko. Hortze egitekoak 1000, bide lagunak ere, korrika lagunak ere espero dugu, beste horren beste izatea, Aekaren lan eta berreskotasun hori bultatzen jarraitu dezaten, amaitu aurretik, Asier, arratsaldeko 4etan, hasiera ekitaldian ikusiko zaitugu ziurrenik, lekukoaren lehenbiziko momentuetan zure esku balego, zer idatziko zenuke? Enaiz jarri inoiz horretan pentsatzen, nekielako eneula idatzi behar, bai? Enaiz jarri inoiz horretan. Nik uste dut, saiatuko nintzatekela mezu indartzu bat, positiboa, euskararen aldekoa, eta batez ere aurrera begirakoa jartzen paper horretan, bai? Baina hori, nik uste dut ezin daitekela minutu batean esan zer idatziko zenuken, buelta asko marko litzaizkiokela buruari eta egoki jarri hori guztia. Buelta asko emango ditu. Mezu sekretu horrek apirilaren 10 bitarte eta orduan jakingo dugu ea nork eta zer den Euskal Herrian zabalduko duen mezua, 22. korrika honekin batera. Eskerrik asko, Asier Ramondo gurean izateagatik, korrikaren nondik norakoak aipatzeagatik eta espero dugu zuk ere egun ederra izatea. Eskerrik asko zuei eta, sortze daukagu itzordua lauterditarako abiatuko da eta saiatuko gara alik eta ondoen pasatzen, disfrutatzen eta euskaraz bizitzen. Hortze, lauterditako abiatzea, 4etan ekitaldia eta eguerdiko 12 eta 4 diren honetan, gogoratzea, ordu batetan parrillada bat izango duzuela parkean, bien bitartean, bai plazan eta baita parkean hainbat gune daudela atonduta, plazan korrikako postua topatuko duzue, materialak, petoak, korrika lagun egiteko aukera, eta beste 11 konturekin, parke inguruetan berriz, azoka dago goizetik martzan, eta baita txosna bat ere, beraz, eskaintzak eta aukerak 1000, euskarak eta korrikak horiek eta gehiago merezi dituelako, eta Asier Ramondoren hitzak entzun ditugu orain, baina badira, oraindik ere, beste zenbait lagun, gaurko saio honetan parte hartu nahi izan dutenak, eta beraiei ere tokia egin asmoz, egin diezaiegun klika. Zaila egin zait zutabe hau idaztea. Korrikarekin batera,
burura etortzen zaizkidan pentsamendu eta sentipenei hitzak jartzea. Etxean gordeta dudan altxor kutsaz gogoratu naiz bapatean. Kutsa horretan gordetzen ditut 1980 geroztik antolatu diren korrikako txapak. Jaioz nintzen arren, gogoratzen dut nola aitak urtez urte gertatutakoak kontatzen zizkidan. Nik banan-banan txapadenak atera eta berriro sartzen dituen bitartean. Zenbat aldiz atera eta sartu ote ditudan. Euripean, bizikleta gainean, lekuko eskuan eta ikurrina airean imaginatzen dituen hasierako urte haietan. Gerora jakin nuenik zer den korrika iristeko atzera kontaketa egitea. Aurreko gauean loak esartzea, petoa janztea, Arabako herri galduetara kotxez hurbiltzea korrika egitera. Lagunekin batera kantu eta oihu egitea, eta lekuko altzatzea. Aspertu arte abestu eta abestuko ditugu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Euskal Herria korrika 2, 3, 4. Martzelo Tamendik Iruinean azken kilometroa hartu zuenekoa. Donostiara autobusez lagunekin joan ginenekoa. Gurasoekin Zigoitian korrika egindakoak. Euripean gauez Okondotik datorren errepidetik behera lasterka egitea. Bilbon korrika amaitu osteko Erromeria edota Gasteizko Andra Mari Zurearen plazan Maialen Lujanbioren azkena. Irudi eta oroitzapen asko ditut buruan gordeta. Aurten, antolaketan parte hartze egokitu zait. Eta Euskal Herritik kanpo ere, korrikak sortzen duen ilusioa zeinen polita den ikusten ari naiz. Privilegiatu sentitzen naiz korrika zer den, zer suposatzen duen eta txiki-txikitatik honen parte izateko aukera izanagatik. Eskerrik asko aita altzora gurekin partekatzeagatik. Eta bejonde izuela erokeri hau hasi zenuten guztiei. Zorionak korrika, 22 eta urte askotarako. Maider Urtaran Larisgoiti izan da oraingoan gure atarira hurbildu zaiguna, audio bidezko iritzi zutabe honen bidez, euskarak eta korrikak hainbat ahots, hainbat esperientzia, bizipen eta mezu dituztelako, bai Amurri honen zaudeten guztientzako eta baita Euskal Herrian zein munduan barrena, ekimen hau jarraitzen duzuen guzti horiei begira. Eta gurekin daukagu, hurrengo gonbidatua jadanik prest, Aitziber alaba da bera, AEKako kidea da eta korrikako Amurrioko hasiera jaiko antolakutzan buru belarri daramatza azkenengo hilabeteak zer moduz Aitziber? Ondo, gaur asko sobeto, oso ondo. Gaur asko sobeto, ja iritzi da korrika, azter da korrika, non eta Amurrion? Bai, horrezko lekua, ez da, eta oso opari ederra izan da guretzat, ederra. Korrika eta euskara berez biak baitira opari eder edonorentzako eta, egitarau oparoa ikusi dugu, goizan goizetik martzan ipini duzuela, korrikari merezi edo behar moduko harrera eta abiatze egun bat oparitzeko zuek ere. Claro, zuek agian ez arete konsiente, baina oso polita da hemen gertatzen ari dena kanpoan entzutea, Girotzen ari zarete herria bikain, oso ondo, eskerrik asko. Hori da, azken finean, bakoitza bere ekarpena egiteko modua, korrika batzuk, korrika lagun izatearen bitartez, beste batzuk petoak erosita edo plazan daukazun postuan ekarpen ekonomikoa eta bultzada hori ere ekari emateko modua bilatuta, moduak asko dira, korrikan parte hartzeko, baina Aitziber, gaur goizetik badakigu, pila bat voluntario, gaur goizetik edo azkenengo asteetatik, aritu direla korrikako hasiera jai honen prestaketan, nolakoa izan da? Orain arte voluntario eta laguntzaile pilo izan ditugu, baina gaurkoa zoragarria izan da. Parkeko muntaia ikaragarria izan da, momentu baten egin dute, bai udaletzeko langileek, bai gazteek, bai Laudioko ikastolatik etorri diren 40, 50 edo 54 ikasleek ere, hor beraz zoragarria izan da, bai. 12 eta 20 uneotan goizerdia, esan genezake zenolako giroa? Gozea nabaritzen da, dagoeneko gozea nabaritzen da, bai, joan beharko dugu parrilladara, ez da?
Hori da, izan daiteke aukera bate, ordu batetan izango duzu horretarako aukera parkean, eta jendea ere gozez ikusten da, ez? Emozio gozez, korrika gozez. Kuriosoa da, orain zaparrada bat izan dugu, orain dela gutxi, euritako azpian egon gara, aterpean sartu gara, baina hala ere irriparra ez dugu galdu, Eta jendea ilusioz eta, ez dakit, emozioz betea etortzen da. Bai, ziurrenik, egun historiko bat ari gara bizitzen eta kontatzen gaurkoan Ez dakit kontziente garen. Egun historikoa bada, baina ez dakit oraindik kontziente garen zer egiten ari garen eta zer suposatuko duen honek. Gero ikusiko dugu, geroago ikusiko dugu, bai. Hori da, handia da korrika, handia da euskara, auzolan handia baitago atzean, baina egunerokoan ere, bai, ez da, aekako kidezaren enean horren lekuko ere izan zara. Zenolakoa izan da gaur arteko bide hori Aitziber, nola bizi izan duzue Amurrioko aekatik, korrikaren hasiera jai hau antolatzeko orea adinako ardura? Hasieran opari gisa hartu genuen, ardura gurea izango da, Amurriotik abiatuko da korrika, karo hori bizitzan behin gertatuko da, ez dugu berriro izango, hau hemen, eta gero poliki-poliki hasi ginen kontziente izaten da, zelako ardura den, opari honek beste buelta bat dauka, ama, non zartu garen, baina gaur ja lasaitu egin gara, dena ondo ateratzen ari da, eta hori espero dugu, bai, oso ondo. Ikusi ditugu, karpak, ikusi ditugu, azpiegiturak ere, guztiak martzan, prest, furgonetak ere, aparkatuta, baina abiatzeko prest, zer falta da? Euria ere ez da falta? Eta giro beroa ere ez? Euria hemen daukagu, orduan ez da ezer falta. Bakarri, oraindik ere etortzen ari da jendea, eta gu mugitzen dugu mesedez trenez etorri, eta besterik ez da falta, ez? Jendea etortzea, jendeak korrikarekin bat egitea, eta tokian toki, apirilaren 10 bitarte 11 egunez Euskal Herria osoa puntarik punta zeharkatuko baldin badu ere, korrikak Euskararen aldeko pausoak ematen jarraitzea egunerokoan. Ere bai, ez dakite Aitziber gaurko egunari lotuta bestelako oharrik ere edo nahiko zenuken nabarmendu? Bai, guk ez dugu erasorik nahi, eta telefono bat aktibatuko dugu, laster, Bilbotik etorriko da telefonoa, oraindik ez daukagu aktibo, baina etorri bezain pronto, heldu bezain pronto aktibatuko dugu, eta hori da, euskaraz bai, oso giro polita izaten ari gara, eta horrela jarraitu nahi dugu, dantzatu, gozatu, jan, abestu, egin nahi duzuena, baina inolako erasorik ez, eta dena euskaraz alba da. Edo, aldugun neurrian. Tabernekin eta oso giro polita izan dugu, askok eta askok, ez dakite euskara, gure realitate hori da, erdaldun gunea daukagu, baina ala ere, gero eta errespeto gehiago dago, elkarrizketak gero eta elebidunagoak dira, eta atzo adibidez irrati baten, gaztelerazko irrati baten euskaraz egin genuen elkarrizketa, orduan guk alde horretatik oso eskertuta gaude, oso. Hitzekin da urtengo korrikaren lema, eta hitzekin beraz ekintzara igarotzeko koska hori dagoeneko zenbait espazioetan edo eragiletan edo norbanakoetan ere bai antzeman litekela, ez? Amurrioko tabernen euskararekiko gertutasuna aipatu duzu, baina beste milaka adibide ere bai, ziurrenik. Bai, gure momentua beti da, ez duzu dena ulertu behar, ez duzu dena kontrolatu behar, ez duzu dena jakin behar, eta askotan esaten dugu, inor etortzen bada eta esaten badizu zurito bi, errepikatu azkenengo hitza, bi, eta guk pasu hori ematen dugu, errepikatzen dugu, eta oso erraza da mimikaz elkar ulertzea, ez da? Eta horretan ari garela uste dut. Eta horretan ondo ari garela uste dut, ez dakit. Bueno, bala izan da dia, ipatu duzu Aitziber, ikusentzulei guztiei ere bai gogoratzeko pare bat kuntutxo badirela, alde batetik garraio publikoan, bertaratzeko gomendioa, eta bestetik euskarak eta Amurriok zein Euskal Herriak espazio seguruak behar dituela, eta zentzu horretan erasorik baldin balego salatzeko ere badagoela telefono bat, eta aktibazio modu bat, beraz errespetuzko deia edo mezua. Kartela eta egina daukagu, baina oraindik ez dugu zabaldu, telefonoa matatuta dagoelako, bai? Baina piztu bezain pronta, hasiko gara WhatsAppez telefono zenbakia zabaltzen, eta ez dugu erabili nahi. Hori da gure helburua, bai. Oso ondo, erabiltzekotan euskara izan dadila, eta hortze korrikako sare sozialen bitartez, edo bestelako espazioetan ere, Amurrion bertan, izango duzuela ikusgai, erasorik baldin balego, azalatzeko telefono bat, eta espero dezagun, horren inguruan gehiago itzegin. Ez dugu, alakorik ez dugu nahi, baina egia da telefono horren atzean profesionalko oso eskarmentu handiko emakumeak egongo dira, orduan alde horretatik oso lasai gaude, bai. Osondo, lasaitasun aurpegian nabari zaizu Aitziber ezakit, arratsaldeko 4etan aurpegi berdina izango ote duzun?
ekitaldia ester dagoenean? Bai, larritu egin gara, urduritu gara hasieran helduko gara, dena prest egongo da 10etarako eta zerbait gauza txikiren bat atzeratu egin dugu, baina ja dena prest dago, kartel batzu jarri behar ditugu, pankartaren bat jarri behar dugu, baina bai, ari gara eta pausuz pausu aurrera goaz. Orduan, bai, 4etarako ondo helduko gara eta gero korrika abiatzen denean, ibilbidea eta kontrolatu behar dugu, hori udaltzaingoarekin batera egingo dugu eta protekzion zibil ere egongo da gurekin batera hori kontrolatzen, eta besterik gabe, euriari aurre egingo diogu, baina dena ondo dago, bai. Ondo, Euripean ere Irribarretzu biziko dugu orduan gaurko eguna, eskerrik asko Aitziber gurekin egoteko tartea hartzeagatik, ez baita erreza mota honetako egun bat esku artean duzunean, eta korrikaren jaiaren atzean dagoen lan guzti horri ere hitzak jartzeagatik, eta... Bai, eguna eskerrak ematen hasi dugu, eta eskerrak ematen jarraitzen dugu, eta bukatuko dugu eguna eskerrak ematen. Bai zuei, bai langilei, bai laguntzailei, babeslei, guztiei, menioetan, hau denon artean egin dugu, oso lan bikaina egin dute, eta beti esaten dugu euskara inguruan eskuzabaltasuna izugarria dela, eta bai, emozioz beteta gaude, eta oso eskertuta gaude, bai. Hortxe, esker eta emozio mezuak, Aekako antolakuntzaren partetik, egun osoko egitaragua, abian dago, gaur goizetik, hasiera jaiak ez duelako gutxiagorik merezi, baina badira gaur Amurrion, eta korrikaren hasiera festa honetan egoteko hainbat modu horietako bat, gurera mezuak bidaltzea da, edo iritzi zutabeak kasuan kasu. Urrengoa ere prest daukagu, hortxe, txintxo zai, beraz, zer dioen gure urrengo testigantzak. Itzekin, Bada Euskal Herrian danok batzen gaituen zerbait, eta hori euskara da. Korrika datorrenean nagusitzen den kolore bat ezin da aukeratu, izan ere, korrika bera hortzadarra da, guztiak batzen gaituena. Korrika bat bakarra bada ere, herri, hiri eta txoko bakoitzean modu berezi eta bitxian bizi da, eta milaka korrika sortzen dira. Bitoa jantzi gabe edo lekukoa eraman gabe ere, lasterka egiterik ez baduzu ere, korrikak mila aukera eskaintzen dizkigu parte hartzeko, eta parte izateko, eta parte sentitzeko. Horietan guztietan batzen gara, elkartzen gara eta euskaraz bizi gara. Euskaraz mintzatuz, noiz nahi eta non nahi, bereziki, belarri prest direnekin, euskaltegira ikastera joaten direnekin, euskara maite dutenekin, euskararen erritmora dantzatzen dutenekin, eta korrika datorrenean hitzorduarekin bat egiten dutenekin. Kolore guztiak behar ditu korrikak aurrera egiteko, eta zure euskara hain da polita? Bai, zurea. Zure euskarak eskaintzen duen kolorea behar duela kolore guztiak izateko korrikak. Korrika badator! Bera, bat dator. Gu, bat gatoz. Guztiok bat gara. Jalgiadi euskaraz, jalgiadi plazara. Guazen korrika! Gaitin Allende izan da, oraingo honetan, bere testigantza edo bere mezua lekuko barrura ez, baina, euskararen plaza digital amaigabera
jaurti edo zabaldu duena. Korrikak hainbat protagonista ditu, gehientzuenak korrika lagunak, asko zarete, petoak erosten dituzuenak, herrian herri, korrikak batzordetan antolatzen aritu izan zaretenak, edo eta unean une, Euskal Herriko 11 txokotan korrikarekin batu egingo zareten horiek. Furgonetak dira korrikaren ikurretako beste batzuk, lekukoarekin batera, eta hemen ditugu Esti Nieba eta Igor Elordi, korrikako furgonetetan aritzen diren lagunetako bi, kaixo zen modu zaudete? Egunon, pixkat urduri, baina ateratzeko gogo handiz. Bai, hori, gogoz, hasteko gogoz batez be. Gogotsu hasteko topatu zaituztegu, furgonetak dagoeneko preste daude ikusi ditugu Amurriko plaza inguruetan, aurtengo lema argi eta elementu guztiekin, Euskal Herria argitzeko prest, ezti? Bai, jakina, eta furgonetak prest daude, ekipo biak prest gaude, eta noiz arrankatzen dugun. Behin errankatuta ez dago atzera bueltarik, Euskarak ez daukalako atzera bueltarik, beti aurrera doa, kasu honetan, abia puntua Amurrio eta helmuga Donosti izango da, Igor. Bai, hori da, eta hori da gure helburua eta gure lana horretan, behin hasita Lauterritan Amurriotik, Donostiara llegatzea behar den egunean, behar den orduan eta gelditu bari, korrika da bezala. Gelditu gabe, korrikak bezala eta Euskarak bezala. Etenik gabeko ekimena da korrikak, Euskararen alde Euskal Herria puntari punta zeharkatzen duena eta zuen lana ere etenik gabekoa da. Korrikako furgonetan ikusten dugun talde horren atzean zer egin daude edo ze auzolan dago esti? Zer egiten duzu furgonetan, kontatu, aitortu. Aitor daitekena behintzat, kontatuko dizuez, batez ere korrikalari guztiak zaintzea eta bermatzea garaiz iritziko dela eta lekuko aldaketa guztiak emango direla, hori batetik. Gero zaintzen ditugu ura eta janaria behar duten guztia ematen diegu. Eta gero animatu behar ditugu, eurek ere animatzen gaituzte, hori ere aitortu behar dut, jakina, animatu, pankartekin gora eta bera, neurtu ondo nondigu azten eta zain neurriko pankarta erabili behar duten, hori besteak beste. Bai, eta gero azken urteetan sare sozialekin eta ere aritzen gara, argazkiak ja badira korrika batzuk argazkiak eta ateratzen ditugula, eta egunen oipini, eta gero saiatzen gara gai, sare sozialekin eta prentsa taldearekin eta batera, gure aletxoa ipintzen furgoneta barrutik. Zaintza aipatu duzu, hizkuntzaren zaintza dago alde batetik, baina beste alde batetik bai furgoneteroena eta baita herritar edo euskararen herri zabal eta amaigabe guzti horrena, zentzu horretan herritarrek ere zaintzen dituzte furgoneteroak, ezta? Bai, eta askotan guretzako opariak ere egoten dira eta ekartzen digute jatekua eta besteak beste, oparitxoak jasotzen ditugu eta une horiek benetan oso hunkigarriak izaten dira. Honezkero pare bat eskari edo, galdetu digute eskari baino galdera, ez dakit nondi pasatzen garen, ez dakit zerrutan, zen edo jateko edo edateko eta ekarriko digutela eta horan pentsatu beharko dugu. Ez daukazu lan makala aurretik eskariak egiteko ez, baina eskerrak emateko oso prest daude. Gure furgoneteroak ikusi ditugu, furgonetak prest daudela da, azken asteak imaginatzen dugu ez, horien prestaketetan eman dituzuela. Bai, prestaketetan, beti egoten dira azkeneko momentuko kontutsuak, baina dana prest daukagu. Bai, igandean batu ginen furgonetan arituko garen denok, probatzeko, da orduerako furgoneta zeuden, azkenengo ikutukoak eta horien faltan, eta etorriko diren berriek eta probak egin ditzaten bai, jaitzi eta igo eta nola egiten den martxan etorri ikasteko, eta beraz, esango genuke, prest gu, azteko irrikitan. Furgonetak badauka bere magia, baina bere sekretuak ere baditu, ez? Furgonetara igo, jeitzi, irudiak nola hartu, aurten gainera AEK-aren eskutik, argazki guztiak eta bideoak ere bai, izango dituzu eskura, sare sozialetan ere bai, jarraipen berezia egingo da, gauza asko izan behar dituzu zuen buruetan, ezta? Bai, eta aurten bereziki pandemia albo batera utzi nahian gabiltza, baina noski oingoan argazkiak eta zuk lehen esan duzun bezala gure kontura izango dira, hain zuzen ere hori bermatu nahi dugulako, ez? Eta beste lan bat gehiago guretzat. Beste lan bat gehiago eta beste post bat ere bai, furgonetatik Euskal Herria eta mundura korrikaren irudiak, mezuak eta aldarrikapenak zabaltzeko aukera duzuelako. Laster lauretan ekitaldia izango da, Lauterditan abiatuko da korrika, furgoneta bera ere imaginatzen dugu zuentzako gaurko eguna ere bai estua izango dela eta bizi-bizi joango dela.
Bai, hori da, eta luzea, guk esaterako, bueno, orain gu bazkaltzea joango gara, hemendik gutxira, kopu baian, eta gero, gainera gure taldea da hasiera emango diona, eta arituko gara, goizalde, abadinon arte, ez da, 6:30 arte, gure txanda izango da, eta beraz, eguna luzea izango da, baina, bueno, eta gaua. Espero dugu euri gehiagirik eta hoz handiegirik ez egitea, baina, bueno, datorrela egingo dugu. Bueno, hortze denari aurre egiteko prest, ditugu furgoneteroak, herrietan dauden lekuko eramale guzti horiek ere bai, korrika noiz iritzi edo noiz abiatzeko zain. Eskerrik asko, Esti eta Igor, gaurko solasaldi honetan Amurrioko herriari eta Euskal Herriari ere bai, furgonetako ikuspegi hori zabaltzeagatik, eta, bueno, Donostira arte, bidaia on eta aberatza izan dezazuela. Bai, horixe, da disfruta dudanok korrikarekin eta Donostian elkartuko gara. Hori da, eskerrik asko eta errepidean batuko gara, bai, tartean. Hori da, errepidean eta edozein bazterretan, badakizue, bai korrika eta baita ekarekin batzeko 1000 modu daudela, eta zuen testigantzak ere oso gustora hartuko ditugula lekuko hori ez gain, urrengo bat ere bai badaukagu eskuartean jada, eta entzuteko prest baldin bazaudete, atea irekiko diogu. Bi urtero esala korrikaren ibilbidea argitaratzen den momentuan, Artxinegako biztanle guztiok mapa harretaz begiratzen dugu gure herria hori ikusteko itxaropenarekin. Herri txikia izan da korrika 4 urtero ikustera ohitu gara, baina aurten 2019koan parte hartu eta gero berriro izango dugu lekukoa gure herritik ikusteko aukera. Gainera aurten Amurriotik hasita ilusio handiarekin emango diogu ongi etorria. Artxinegatik Balmasedako bidea hartuko du. Bide horren tartean Burgoseko zati bat dago, eta kilometro horiek gu geuk artxinegatarrok egiten ditugu. Orduan esan dezakegu 4 urtean behin Burgosen euskara aldarrikatzen dugula. Artziniagatik, heldu zaigu azkenengo mezu hau Angela Badillo izan da, Artziniagarra bera, eta hain zuzen, gaur arratsaldean korrika Amurriotik abiatu ostean, Aiara igaro ondoren Artziniagan barrena. Ibiliko da furgoneta, handik eta Burgoseko muga ere, zerkatuko duen arte, Balmaseda ingururantza abiatzeko gerora. Baina bien bitartean, Amurrion badakizue egun osoko egitaraua eta hasiera jaia daukagula, eta kaletik ibili da gure urrengo gonbidatua, Aron Garmendia da bera. Kaixo Aron? Kaixo. Zer moduz? Ondo, urduri baina ondo. Urduri? Bai. Orain arte, duela gutxi atera naiz etxetik eta etorri osain pronto giroa ikusita, ja urduritzen hasia. Goizetik ari gara zuzeneko jarraipena egiten, Amurrioko kaleetan ze giro daukagun ikusteko, konta iguzu Aron, zer da ikusi duzuna? Astirik ez dut asko izan, azkenean 4 kilometroa markatzen ibili gara, eta gero handik etorri, eta trenetik atera bezain pronto musika entzun, plazara heldu, edabide guztiak ikusi, lagunak besarkatu, danak posik daudela ikusita, ondo. Badator korrika eta bagatoz eta ere joango da korrika arratsaldeko 4:00 aurrera Amurriotik Euskal Herrian barrena, alik eta Apirilaren 10ean Donostin bere bidea bukatutzat emango duen arte, 22. edizioak, gero ondorengoak ere, segida izango baitu, baita euskararen aldeko ekimenak zein lanak ere. Hala ere, ohikoa zaigu korrikaren baitan
furgonetatik, lekukoa, irribarreak, auzolana, tokian toki, hainbat egitarau antolatzen direla, kontzertuak, kale animazioak, baina korrikaren ertzetan ere, badira bestelako zereginak ere, besteak beste kilometroak markatzea izan daiteke bat, petoak saltzea, edota edozein txandaetan laguntzea, edo korrika lagun izateko papera betetzea zure kasuan, zertan aritu zara laguntzen, Aron? Gaurkoan bereziki, ibili naiz kilometroa jartzen, egin ditugu 27 kilometro markatu, Okondotik Arakaldo bitarteko hoiek, eta aurretik, ni berbalagunekin egitasmoan nagoenez, bai berbalagunak eta guraso lagunak apur bat sasatzen, bertara etortzeko, eta, hainbat aurkezpen egin ditugu, eta, agian orain ez dutena gogoratuko, baina gauza batzuk egin ditugu bai. Etenik ez, lan asko eta pauso edo ekimen asko entzun dugu, zelan kilometroak markatzen ibilizaren, Okondo eta Laudio arteko txanpa horretan zelako ibilbidea. Espero dute edo izango dute korrikara batzen direnek. Aurten garaten mendatea Okondokoei dagokie igotzea, orduan haiek izango dute kilometrorik gogorrenak, baina, gerokoak Laudiokoak dana maldan bera rapatzen gaituenez, nik uste ez askarrak, baina postasunarekin batera erritmoa nik uste bizkortuko dugula. Agian atzerapen hori baldin badugu, aurreratuko dugu berehala. Euskarak baina ez dauka maldarik, tokian tokiko ibilbideak, halako koska batzuk izango baditu ere, zer nolako giroa ikusten da kaleetan, errepide ertzetan? Gauza berezia somatu dut gaur kilometroa jartzen nengoela, herritik gainera Laudion egin dugu eta hango kilometro bat Laudioko plazan zen. Eta gaur azoka eguna da. Orduan kilometroa jarri bitartean, kartela eskegi bitartean, jendea hurbildu zaigu eta danak galdetzen ia zein ordutan, eta batzuek oraindik arraro bada ere galdetzen ia zer zen. Baina gehienak agurtzen gintuzten betiko ezaguna izango bagina bezala, eta gauza polita izen da bai. Animoak eta interesa ez, hori da, ere piztan dudana kilometro markajeetan korrika bezalako ekimene batek gaurko egunean, aipatu duzu, berbalagunekin ere aritzen zarela, zein da zure plan, Aron? Nola pasatuko duzu gaurko eguna? Asmoa bada, orain etorri naiz apur bat 4 orduko tartea hasi aurretik, eta behar denean lan egiteko prest, ez dakit, orain esan diate ikastolako ekintzaren badagoela aekan, orduan bertara joatea, eta gero, korrika egin apur bat, albaldin bodugu disfrutatu gozategirekin apur bat, familia baldin bator, eta gero Laudiora joan behar dugu, pankarta batzuk jarri behar direlako berriro, erromeriare daukagu hor, eta gero autobusa lotuta daukagunez, harrera egin autobusari, eta igotzeko alto garatera, bertan korrika egin behar duten hoiei. Entzun dugu, berezia, jende askoren ahotik, berezia dela urtengo korrika, eta irudi bitxiak ere itziko dizkigula ez? Hainbat kasutan, Laudion adibidez, esan duzunez, autobusa egongo baita, herrigunetik Okondoko portura igotzeko, gero aldapa bera, korrikarekin geisteko. Horrela da bai. Era berean, Urduñako herri eskolatik, badakigu ere, Menagarai ingurura 2 autobus antolatu dituztela, beraz, korrikan parte hartzeko irrikaz, nabardia jendea, hala esan daiteke? Bai, danak zerura begira, baina nik uste hori azkenean horri ez diegula garrantzi handirik emango. Korrika ingo dugu eta beti dutza hartzeko aukera izango dugu, orduan eratzoik ez. Abestiak ere aipatzen zuen ez euripean kantari eta saltoka aritzeko aurrerapena, baina gaur amurrion euria egonda ere, jendea euskaraz bustitzeko prest ikusten da? Oso. Eta azkenean badakigu egun
berezia izango dela, berezia ez baitugolako beste aukerarik izango aurrekoan galdera pentsatzen genuen ia zenbat denbora egongo den urrengo bat aiaraldean izan arte eta agian mendera hurbildu beharko ginatekela. Orduan, aprobetxatu beharra dago. Aprobetxatu, momentua bizita, gozatu horretarako baita euskara eta baita ere nola ez korrika bera ere. Berbalagunekin aritzen zara, Aron? Berbalagunen artean nola bizi izan dute korrika? Egia esan, jendea galdezkari da, petoak erosten, baina ez dugu ekintzak egin ditugu, baina ez dugu honetara bideratu. Bai epatu dugu, gogoratu, hau daukagula, eta badakit jende asko, eta orain trenean entorrela berbalagun batzuk ikusi ditut. Orduan badakit ez dutela kale egingo. Aitzi Berralabarekin izan gara goizerdian, aekako kidea eta Amurrioko jaionen arduraduna, eta berak zabaltzen zuen mezuen artean, zeuden bi alde batetik garraio publikoa erabiltzearen aldeko mezua, herriguneko aparkalekuak eta ez betetzeko, eta betetzekotan euskararen aldeko pausoz betetzeko, Amurrioko eta Euskal Herriko kale guzti horiek bestalde ere bai, aipatzen zuen ez euskarak eta Amurriok eta Euskal Herriak ere bai, espazio seguruak behar dituela eta erasoak salatzeko telefono bat egongo dela eskura, eta zenbaki hori sare sozialen bidez zabalduko duela, AEKak bere kontu ofizialetan, Twitterren, Instagramen eta Facebooken eta bestelako kanaletan, eta korrika.eusen ere jarraipen berezian eskura egongo direla irudi eta eguneaz egun egongo diren kronika eta testigantza eta bizipen guzti horiek. Ez dakit, Aron, arratsaldeko 4 edo 4:30 Amurrioko plaza inguruan ikusiko te zaitugun? Argi dago baietz. Argi dago baietz, ikusi baian tarte laburrez, ez? Gero zure egunaren orduetan auzolan eta laguntza bai, baina beste herri batzuetan korrikan parte hartzea ere badagolako buruan. Bai, gero gauean familiarekin alaba bi horiek esna harrapatzen ditugun gaueko 11etan, bestela bikoteekin edo lagunekin egiteko, baina berriro ere Laudion egingo dut korrika. Bueno, hortze, korrikarekin eta euskararekin gozatzeko beste plan bat, Aron Garmendiak egingo duena. Eskerrik asko, Aron, udaletzeko gure etxoko honetara hurbiltzeagatik eta kalean zer ikusi dituzun gure bozgora gaiutatik, hitzez adierazteagatik. Eta, Aronek bezala, goiz osoan zehar ari gara kontatzen, badirela korrikan zabaldu nahi diren hainbat mezu, hainbat lekuko eta testigantza, eta zentzu horretan guk horietako batzuk jaso egin ditugu, eta jarraian entzungo dugu beste aiaraldar baten mezua. Korrika, bi korrika, milaka korrikari, Euskal Herri guztietan denok bai euskarari. Horrela bestu genuen lehenengo korrika antolatu zenean. Urte asko pasatu dira hartatik, eta ilusio handiz jarraitzen dugu 2 urtetan behin korrikaren zain. Hainbeste, 22. heldu garen arte. Gogora etortzen zaizkit hainbeste momentu, zeinetan korrikaren zain nengoen, sabelean kilikiliak sentituz, milaka tximeletan egan ibiliko gainira bezala. Urrunetik hurbiltzen, entzuten zenean furgonetaren megafonia, musika, korrikalarien oihuak, eta hurbildu ahala aurren irriak, oinotsak eta arnazestuak. Korrikak euskararen alde batzen gaitu. Gizon emakumeak, haurrak, kirol elkarteak, kultura elkarteak, langileak, ikasleak, dendariak, politikariak, euripean naiz eguzkipean, gauez eta egunez, denok sede berarekin euskarak bizirik jarrai dezala. Euskalduna izatea privilegio handia da, harro sentitzeko modukoa. Betidanik jaso dut gurasoen gandik sentimendu hori, eta eskertu behar diet. Baina eskola garaian ezin,
Eta hori dela eta, nire erlazioa euskararekin 16 urterekin hasi zen gau eskolan, gauez joaten nintzen ikastera. Bertan, euskara sentitu, ikasi, eraiki eta euskaraz bizitzeko aukera paregabea izan nuen. Geroago aekan, hasieran ikasle eta gero irakasle gisa, bizimodu berri bat topatu nuen, non leku handia hartzen baitzuen euskararekiko konpromisoa. Erronka ez da amaitu, aitzitik gaur egungo haur eta gazteei, nik neuk hasieratik hartu nuen konpromisoari jarraipena ematen diot, haiek prestatzen euskararen lekukoa har dezaten. Zorionak gaur egun aeka osatzen duzuen hoi, nire zatitxo bat ere zuekin dagoela sentitzen dut. Korrika, Amurrion astea, ondo egindako lanaren ordaina da. Amaia Aldama izan da, oraintze hitzekin, ibili dena korrika berarentzako zer den adierazten, eta hemen jarraitzen dugu, ordu bata 10 gutxi pasata diren honetan, zuzeneko jarraipenen bereziarekin. Hasiera jaia ari gara bizitzen, gaurkoan Amurrion, korrika abiatzekoa baita, 4:00 lauretako ekitaldiaren ondotik, baina ez da korrikaren estrenaldia bakarrik izango, bestelako emanaldi batzuen lehenengo zuziriak edo, lehenengo notak edo hotzak edo ahotzak izango direlako. Amurrio antzokian izango da hori, arratsaldeko 5:00 iratxoen sekretuak deitzen da emanaldi aukerrez banago? Iratxoen kantu sekretuak. Beitu bai, iratxoen kantu sekretuak ezagutzeko parada izango duzue, gaur arratsaldean eta horren nondik norako guztiak gertutik ezagutzeko, gonbidatu dugu gurera egoitz, proiektuko kidea da bera, baina estreinaldia gaur izanik, zer da? Egin duzuena, zer da, sortu duzuen pieza? Bueno, hola, papatean azaltzeko luzetxu, baina, gu berez YouTubeko doako kanal bat gara, marrazki bizidunen kanal bat, aurrei zuzentzen zaiena, eta gainera teknologia berriez hornituta dagoena. Hau da, gamifikazioa eta holako kontuak. Horrez ere esan nahi du, interaktiboak direla bertako edukiak. Eta ikuskizuna bera ere, berezia da zentzu hortan. Zergatik, avatar elkarreragile edo interaktiboek parte hartzen dutelako. Hau da, gure iratxoak pantailan agertzen dira, pantailatik aurrean daukaten publikoa ikusi eta entzuten dute, eta sentitu egiten dute ere, ez? Orduan, hor sortzen da jolas bat, eta denok igiliko gara Iñigito Txapelpunk, Iñigo Arrasateren eskutik, Andrea Covadonga aktorea, Ugaitz Alegria aktorea, eta Naia eta Irati Petralanda dantzariekin, egingo duguna da jai bat sortu, hainbat sorpresa eta hainbat sekretu kontatuko dituena. Sekretu guztiak ez ditugu aireratuko bapatean eta hemendik, baina, gonbita hortze, gaur arratsaldeko 5:00 Amurrio antzokian, iratxoen kantu sekretuak emanaldiaz gozatzeko. Aipatu duzu, euskarazko marrazki bizidun interaktiboak, eta, nola baiteko, jokoa edo jolasarekin zerikusia dutenak direla ekoitzi dituzuenak, hori da, zuzen ere, zuen ekarpena euskarari eta korrikari oraingo honetan, ez da, euskararen transmisioan eta erabileran, bestelako esparruak ere jorratzea beharrezkoa dela iritzita. Zegatik erabaki zenuten halako proiektu bat sortzea? Begira, gu berez, proiektu hau sortu dugu iazko urrian estreinatu genuen filme batetik, filme horren izenburua Zutik zen euskeraz, Erdera salvar el árbol, egon gara Goya sarietara ere izendatuta animaziozko film onenaren kategorian, eta pelikula horietako protagonistak iratxoak ziren,
eta iratxo horiek sortu genituen gure identitate kulturaletik eta gure mitologiatik abiatuta eta baita zeltiarretik ere. Zer da kontatzen duguna edo zein da egitasmoaren funtsa? Egitasmoaren funtsak biltzen ditu. Mitologia zeltiarretik datozen sinesmen bat, eta honen arabera arbolak, zuhaitzak lirateke unibertsuaren funtsa, eta izaki bizidun guztiei jaiotzaren arabera dagozkie zuhaitz mota bat. Eta zuhaitz mota horren pertsonalidadea horrena liderra da, sendoagoa, eta pentsatu genuen, kontatu dezagun hau, baina bizigabeak ez, bizidunak diren, baina mugikortasunik ez daukaten zuhaitzei, emango diegu beste izaki bat. Eta euskal mitologiatik hartu genituen galtzagorri eta iratxoen arteko fusio bat eginda, eta egin dituguna da pertsonaia animatu hauek zuhaitzetara lotu. Beraz, iratxoek bakoitza dauka zuhaitz bat, eta zuhaitz horren pertsonalidadea, eta zuhaitza bizitzen bada iratxo biziko da, eta kontrakoa ere bai. Orduan, hortik abiatuta, pentsatu genuen, eta filmeak bere ibilbidea bukatu zuenean, pertsonajeak funtzionatzen zutela, eta hauekin beste erabateko historia konta genitzakela gure identidadeaz, gure identidade kultural eta hizkuntza identidadeaz hitz egiteko ere bai, baina jolasaren mekanika erabiliz, ez? Eta horre batu ginen AEK-arekin, ikusi genuen korrika ekimen honek 1000 gauza dituela, eta esan genien, aizuek, zergatik ez dugu bat egiten eta sortzen dugu euskarazko ikuskizun berritzaile bat. Eta hemen gaude hori pasaratzeko ples. Ala bota ideia abia puntua edo ametsa eta gaurregi bihurtzeko, Bosterretan Amurrio antzokian duzue zita iratxoak izango dira protagonistetako batzuk, galtzagorriak ere aipatu dituzu, galtzagorriak bezain bihurri, ibiliko dira iratxoak? Nik espero dudana da, bertaratzen diren umeak ditugun iratxoak bezain bihurri ibiltzea ikuskizunean, ze horretarako da, jolasteko, sentitzeko, dantzatzeko eta batez ere ondo pasatzeko. Hortze beraz, gonbita, adin guztietako aurrentzako edo familientzako, plana proposa izan daitekena Amurrio antzokian, estreinaldia, gainera festa kutsuko animazio proiektu batetik eratorria. Estreinaldia iragarri duzue gaurkoan korrikaren hasierarekin batera Amurrion, aurrerantzean beste emanaldi gehiago egitea aurre ikusten duzue? Zeintzuk dira aurrengo geldialdiak hala izateko dan? Bai, aurre ikusten dugu, bai, nahiko genuke ere bai. Hau da lehenengoa eta doainik eskaini dugu korrikarekin bat eginez, eta egongo gara bai korrikaren hasieran gaur Amurrion eta baita bukaeran ere Donostian alderdi ederren. Eta hortik aurrera ikusiko dugu ikuskizunak ibilbide luzeagoa izan dezaken edo ez, baditugu ideia batzuk buruan eta ziur gaude ekingo diogula, baina momentuz korrikarekin batera gaude, buru belarri eta horretaragoaz. Ideiekin fresko eta ekintzekin bihurri ikusten dugu egoitz, arratzaldean izango baldin badute ere lehenbiziko emanaldia, aurreratu digu gainera, Donostien amaiera jaian ere izango direla, apirilaren 10ean, eta emanaldi berdina eskaintzeko asmotan gainera. Ez dakite... aipatu duzu korrikarekin bat egitea hasieratik izan zenutela argi, zuen ekarpena bai hasieran eta baita amaieran ere egingo duzuela, zergatik? Euskarazko hedabide bat garelako, berria, baina identitate kultural eta identitate linguistiko sendo bat duena, ez? Eta horren erakusle gehiago eta horren adierazgarri nagusia iruditzen zaigu momentu hontan korrika dela, ez? Eta horretara goaz bat egitera eta gure aldugun neurrian ekarpena egitera, ez? Beste batzuek kilometroak erosten dituzte, beste batzuek hor dabiltza bolondrez euskararen bultzada honi laguntzen, guk bereziki ikuskizun bat sortu dugu, ez? Proiektu polita edonondik ikusita ere, guk galdi magiko eder bat opa dizuegu, Amurrion hasi, Donostin jarraitu eta munduratzeko. Aipatu duzu, proiektu edo umeentzako komunikabide jaio berria zaretela,
entzuten ari diren lagun guztientzako, edo jarraitzen ari zareten horientzako, non topatu daiteke informazio gehiago, edo non ikusi daitezke euskaraz ekoitzi dituzuen animazio, edo marrazki bizidun interaktibo horiek? Bai, begira, orain dauzkagu martxan Iratxoen kantu sekretuak bideoklipak eta Lizen sormentxokoa, interaktiboa da ere bai, eta gero produkzioan dauzkagu beste bi serie, bat da Miti esploratzailea, Euskal Herritik zehar ibilbideak eta kuriosidadeak beste sekretu batzuk ere erakusten ibiliko dana, interaktiboa ere, hau da, bidea zuek aukeratuko duzue, ez guk, eta baita Pintxo bera ere, gaur ikuskizunean Iñigitorekin batera gidaritza lanetan ibiliko den Iratxoa, honek kontatuko dizkigu ere bere etxean nola aritu aldaketa klimatikoaren kontra, egiten dituen autu txikietan. Non topatuko dituzue hauek, batzuk oraindik kaleratu gabe daude, produkzioan daudelako, baina dagoena topatuko duzue Goukapi euskaraz YouTubeko kanalean. Goukapi, G-O-O-K-A-P-I, euskaraz, YouTubeko kanalean, doakoa da, gaurko ekitaldia bezala, arpidetza ere doakoa da, eta arpidetu euskero jasoko duzuena da, argitalpenak noiz izango diren, baina beti izango da doakoa sortu dugu, eta gure helburua da doakoa izaten jarraitzea. Horretarako behar duguna dira ikusleak eta doako arpideak. Eta hoize, gustatuko litzaiguke hori gaur arratsaldean 5:00 Amurrioko antzokia gainezka egotea ere, eta gure jai hontan eta korrikarekin batera divertitzea, ez? Hori da, gozatzeko prest, agurtuko dugu Egoitze Rodriguez, eskerrik asko Iratxoen kantu sekretuen lehenbiziko nota horiek gurekin partekatzegatik, eta gogoratzea, arratsaldean Amurrio antzokian egongo dela emanaldia, 5:00 izango da hori doan, eta Donostin ere bai bigarren emanaldi, edo pase bat egitekoak direla, euskarak eta korrikak hori eta askoz gehiago balio eta merezi dutelako, eskerrik asko berriro ere Egoitz gurekin egoteko tartea hartzegatik, eta oraintxe segidan, zu bezala beste 11 lagun ditugu gaurko saio honetan gurekin parte hartu nahi dutenak, eta beraiei hitza pasatuko diegu, korrikako beraien lekukotza horretan, zein mezu utzi nahi duten jakiteko asmoz. Hitzekin, ez hitzekin bakarrik baina. Otsoen kontra, justiziaren kontra, zeren kontra ez dugu egin behar euskaldunok egunero? Hala ere, zutik, tinko eusten diogu. Ez zutik bakarrik, korrika egiteko ere gai gara, pentsa. Inork ezigun esan euskaldun izatea zein nekeza den. Geuk ikusten dugu hori sufritu behar dugun eraso bakoitzean, hala ere, zutik diraugu, zutik eta korrika. Herriak gora egiten dakielako, eraso guztien gainetik aurrera egiteko gai gara eta ez gaitu ezerk ere gelditzen, ez da isiltzen ere. Gora herria! Herriak bakarrik ezin du baina, agintarien beharra ere badu. Hobeto esan da, euskarak agintarien lehentasun behar du izan. Baliabideak behar dira ikusentzunezkoak euskaraz kontsumi ditzagun. Migrantei gure agur eta harrera eman diezaiegun plan egokiak diseinatu behar dira. Gurea erakutsi behar diegu eta erakargarri izan dakien lan egin. Herria egin behar dugu, herriak egin dezan eta herria herri izan dadin. Horrez gain, kaleak geure egin behar ditugu. Euskararik ederrena erabiltzen den horixe baita, ez besterik. Konplexu eta lotzarik gabeko horrek, esparru guztietan eroso dagoen horrek, denok arro sentiarazten gaituenak, inor kanpoan uzten ez duenak, horrek hartu behar ditu herrietako plazak, bulegoak, ikastetxetako patioak, kirol armaiak, guraso taldeen parketako bankuak. Hori horrela, elkarrekin arituta indartsuagoak gara. Argi dio esaerak,
zer ikusi, ura izan. Eta guk euskaldun izan nahi dugu, euskaraz bizi nahi dugu. Beraz, ekin eta ekin. Hitzekin, dena delakoarekin, baina ekin elkarrekin. Belate Olabarria Astobiza izan da, entzuten ibili zaretena, Orozkoarra bera, eta korrikan parte hartzeko 1000 modu daudenez gero, bertan bere lekukotza edo testigantza mezua itzi digu, eta korrika jarraitzeko 1000 modu daudela, ari ginen esaten, eta ez kasualitatez izan daiteke, sare sozialetan edo aplikazioaren bitartez korrikaren nondik norakoak ari zaretelako kuskuseatzen edo uneotan non dagoen korrika ikusten, lekuko eramaleak zentzu diren, edo beste modu batean ere korrikan batzen edo parte hartzen. Horretarako ere, aukerak 1000. Eta horietako moduetako bat, hementxe daukaguna, Matu eta Diei buru ditugu gurekin, Onkonetan, ibiliko zarete gaurtik Amurriotik hasi, eta Donosti araño, baina azaldu pizkatxo bat. Zer da Onkoneta? Onkoneta da, korrikako mantenimentua egiten duen furgoneta. Baina onkoneta edo kimioneta. Guk kimioneta jarri nahi genion, bino elkartearetze gehiagik gustatzen eta jarri genion onkoneta jarri dugu, onkologikotik. Bagoazelako minbizia dugun 2 bertan. Eta, pixka batera errebenikatuz, minbizia izan arren bizi daitekeela, ez? Eta, korrika aprobetxatuz, 2 gauzan nahaztuz. Eta aparte, gero jonen aferak. Gure benetazko lana da, korrikako furgonetak ondo funtzionatu dezaten. Eta beriak eta hori konpontzen. Eta gero, aparte dago, jonen... Aurreko edizioan hasi ginean zerbait egiten musikarekin, eta aurten gauak pasatze ditugun lekutan, saio batzuk ingo ditut. Laguntzaile dien leku horietan. Adibidez, bihar Olastin, astelenen Baigorrin, guatzen dira, Laskarrera zende badut, Zumaian, gaua pasako ditugun lekutan, hor saio batzuk ingo ditut. Etenik ere, orduan zuentzako korrika honetan furgonetak girotuko du, Euskal Herria osoa tokian toki lekuko eramaleekin, eta onkonetak furgonetaren mantenua eta korrikarena ondo dagoela ziurtatuko du. Ondoneta ere izan zitekeen ez, Matu? Bai, ondoneta edo nahi duzuen bezala. Osea, da, edo konponketa. Ez dakit, asmatzea da, ez? Etortzen zaigun izenen bat. Hasi zen, tonteria batetik, hasi zen, minbizia genuen gindoa zela, eta hor, hasi ginen, kimioneta, eta gero hartik hasi zen. Zerean, 10 egun pasatzen dugu hor, aitzaki. Karabanan barruan, ateratzen die 10.000 izen. Eta gero, ez dugu ekitaldia egiten herri guztietan, egiten dugu batzuetan, osea, guztietara ez gara iristen, eta beti lehentasuna da korrikaren funtzionamendua. Aberia baldin badago furgonetaren batean, hori da argita garbi usten dugu hori. Geldituko da bakarrik, edo ez da iritsiko, eta gu jungo bera korrika konpontzera, ze hori da gure lehentasuna. Lehentasuna bi furgonetak eta... Bizitzeko arrazoia. Hori da, ekarpenak egiteko, 1000 modu daudela genioen elkarrizketaren hasieran elkarlana eta auzolana, baita korrika zeozer baldin bada, horren lekuko dira, onkonetan ibiltzen diren guztiak, eta kasu honetan gainera izenaren atzean izan eta aldarri bat baino gehiago ere badago,
AEKak egiten duen, eta euskalduntzearen aldeko konpromiso eta ekarpen hori, eta bestalde batetik, minbizia bizi dutenek bizitzeko daugaten edo daukazuen grin hori, eta ekarpena egiteko modua bera ere, ez da matu? Bai, alaxe da. Minbizia izan arren, zenbait kasutan, orokorrean bizi daitekeela errebindikatu nahi dugu, zenbait kasutan oso gorra bada eta mundu guztiari mezua mundu guztiarentzat mezua berak ez badu balio ere, biziko duguna alai bizi dezagun. Hori da helburua, ez? Hori da honen helburu bat. Alde teknikoa beraz bai, baina alde bizigarri eta komunitario hori ere, bai, ekarpena egiteko mila modu. Zuk ere bai, onkonetan hartuko duzu parte, herrian herri, girotzen, musikarekin, eta geldialdiak egiten, korrika lagun. Bai, gero aurten EITBek ere despliegue nahiko handia egin behar duena, eta zuzeneko batzuetan bertan egongo naiz, nire aportazioa egiten. Musikarekin, alaituz, azkenean euskal musika zabalduz. Hizkuntza ere zabalduta. Nola ez? Hizkuntza zabaltzeko, mila era daudelako ez, izan musika, izan korrikan parte hartzea, edo egunerokoan, gure bizitza pribatu, zein publikoetan, txoko guztietan, finean, euskal hizkuntza hori ere bai, zabaltza bera. Hemendik igarotzen ari diren guztiei ari gara eskatzen, badakigu lauretan izango dela ekitaldia, mezua eta lekukoa orduan ze abiatuko dela eskuz-esku, baina ea ze mezu itziko zenuketen lekukoan zuek, onkonetatik. Onkonetan, ez dakit, ni minbiziko elkarteak esan didana, ipatzea, korrika bizia dela. Minbizia daukagun ontzat ere. Hori da, korrika bizia, hortze maturen hitzak eta bul, zure eskutik? Nire esku, adibidez, korrika martxa. Korrika martxosoa bihurtu behar dugu. Bada, baina guendikan martxosoa izan behar du. Hortze, korrika martxosoa bada, martxan laster jarriko da, baskal ordua da honezkero, ordu batak eta laurden iaia ematekoak dira, parrilla da bat daukazue nahi baduzue Amurrioko parkean, zain, eta onkonetako lagunei eta furgoneteroi ez dizkiegu, minutu gehiago laportuko, baskal ordua izanik, eta aipatzea, pasako bera, indarrak hartzeko. Edo bestela hartu 12ko berantiarra orain parkeko parrilla dan, eta gero baskaldu, doblete. Eta gero dozein Euskal Herriko txokotan geldialdia egin. Vale, placer bat, hori. Ondo, eskerrik asko bikote eta korrikan zehar ikusiko gara. Auskalo zein erretan da zein tokitan, bidaia eder batea izan dezatu bola eta gozatu. Mila esker eta zorionak korrikan parte hartzeagatik. Hori da. Hortze zoriona laua izetara, eta zer da korrika hitzekin leloa daraman 22. korrika hau ere abesti eta bideoklipik gabe ez baldin bada. Entzuteko prest? Tauzi oñi libre, belarretan urtozi
Hortze izan dugu, 22. korrikako kantu hau, bideokliparekin batera ekak zareratua, jakin koreografia ere badagola, eta tokian toki, 11 bideo ikusi ditugula, bakoitzak bere erara, dantza egiten azken finean, hori baita ere euskara eta korrika bera ez, mingaina dantzan jartzea, gorputza ere bai dantzan jartzea, eta denok norabide berean euskararen aldeko pausoak ematea. Hitzekin lemak hori nahi du iradoki, aekako kideek esan digutenez, baina badakigu korrika Amurriotik hasi arren 22. korrika hau, aurretik ibilbide oparoa egin duen ekimena dela, edizioz edizio, 22. tantora iritziena 2022. Honetan, kasualitatez ez dut uste, lan eta auzolan askolan askori eskerrak izan delako, eta gaurko saioaren azkenengo txanpa honetan edizio horiei begira jarriko gara, urtez urte, errepaso labur bat eginez, eta kantu bakoitzak ze kontu utzi dituen entzuten, eta horretarako bi gonbidatu ditugu gure artean, Gorka Chamorrotan ere Iglesias dira, kaixo bikote eze moduz? Bai, eguerdion, ondo. Ondo, pozik gaur, Amurrion? Espero dugu dantzatu behar izatea. Horregatik zaudete pozik, ez da? Kamara buran ez duzuelako dantzatu nahi. Behintzat hori da asmoa hasiera batean, gero batek daki. Bueno, pentsatzea libra da eta egitea ere, bai, beraz, nahi duzuena egin, baina gaurko gaiari helduta berriro ere, korrikaren errepasoa da hurrengo minutuetan, egingo duguna zuekin, zein da zuen gaurko plana? Amurriora etorri zarete, goizean, ze giro ikusi duzue? Kriston giro polita dago, pintxoaren bat hartu dugu ja, eta euriak errespetatzen badu eguna, oso polita izango da, eta ala ez bada ere, edarra. Eta gure asmoa da, korrikaren kantu guztien errepasotxo bat egitea, nereak kriston lan sakona egin du kantu bakoitzaren inguruan, eta nik ere pilat gauza prestatu ditut, baina ezin dizkizuet esan. Sekretua dirako. Iratxoen kantu sekretuak emanaldiaren elkarrezketa izan dugu lehen, eta hemen ditugu bi iratxo eta bi galtzagorri, kantuen sekretuak airatzeko prest, Nerea. Zer moduz? Ui, oso ondo. Oso pozik ikusten zaitugu edizioz edizio korrikak izan duen bilakaera eta melodia horiek entzuteko irrikitan. Bai, gainera, nik askoz nituen ezagutzen kantuak eta kriston deskubrimendua izan da ezagutzea kantu zaharrak eta zait, ostras, ariketa ona da denon artean euskal musikaren bilakaera aztertzeko olako irratzaile baten bitartez. Gainera lagun artean, zuekin, festa bat. Dena aldez, festa da korrika, eta 22 ediziotan pentsa zenbat urte joanak diren, 1980 urtekoa da lehenbiziko edizioa, baina guzti horretaz eta gehiagoz arituko gara, hurrengo minutuetan ere Iglesias eta Gorka Chamorroren eskutik, kaskoekin prestu daudeia da, beraz, sakonki korrikako abestietan murgildu aurretik, beste kantua entzungo dugu, eta jarraian lehenengo korrikaren edizioan murgilduko gara buru belarri. Euripean kantari, ibiltzen ikasi, ez egon atertu zain, ta korrika hasi. Berdin da non hasten den, orain beti da hemen, pentsatutakoa, pentsatuta hitzek
Eguerdion, Amurrio, eguerdion, Araba Euskal Herria, eguerdion Nerea, eguerdion Xabi, horatzean. Beno, epa gorka? Pintxoa janda, ja indarraz beteta. Emango diogu hasiera emanaldiari. Aitor daukagu ere hemendik, pintxoa jaten justo, momentu honetan, non egin. Bueno, gure asmoa da korrikaren kantuei errepasotxoa ematea eta pixka bat kantu bakoitzaren azterketa sakon bat egitea, ez, sakon ez digu denborarik emango, baina, bueno, azterketatxo bat egitea, ez? Bueno, azterketa harina eta pixket gainetik noraren baten gaituen kantu bakoitza, ez? Ze sortzen du gure gorputzetan, eta ez dakit pixkat gure, ez dakit zure adinetik eta ni niretik, ez? Pixkat, Ni nire adinetik, Ni nire adinetik esan du, Bueno, bai, pixkat. Orduen... A ber, egia da, zuk jaio zinenerako nik ja banituen korrikaren kantu batzuk entzun da. Eta ni deskubritu behar izan ditut bain, ez? Claro, Ez nikin, ez da existitzen zirenik batzuk, orduen flipatu dut kantu batzuekin de, ostra... Ez nuen espero, Ez nuen espero. 22 kantu egon beharko liratezke, badakigu 23 garren bat ere agertu dela korrikaren historian. Hasiko gara hasieratik? Betiko moduan. Bai. Eman, Xabi Ramuriza sortu zuen korrika bat gai... Soinu ederra, Dale, emaiok, Xabi. Tipo jartzeko horrela, Bai, da... Korala. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Batzu dira euskaldunak beste Zalaparta bat, euskaldun gai. Eta bertzuak, oso presente. Torria ez dugunak aldu nahi. Odoletik baino hortik gara gehiago. Gau ditxoiten estribilloa. Zuk ere bai esan euskarari bai. Korrika, bi korrika... Ni ez nintzen jaio oraindik urte horretan, baina oroitzen dut. Noiz baita errepaso hau egin dut nire buruan. 1980 eta 80. Jaiotzekotan nengoen, Nire aitak igual ja pentsamendua zeukan eta nire amak pentsamendua zeukaten nik jaiotze. Urte batzuetara. Igual ez eta edo igual bai, ez dakigu. Baina bai dakiguna da korrikan kantua jaio zala horrela baita ere. Osea, korrika etorri barzan, larun baten hasi barzen, eta ostegun horretan Xabierri esan zioten aizu. Konturatu ziren korrikako antolatzaileak ezukatela kanturik, eta ostegun batean enkargoa egin, ostiralean grabatu egin zuten, eta larun batean zan korrika, ez? Eta Xabierrek atoaletxe gogordizkatik, doinu hartu, Lopetegiko bertza, gauza bat beste, eta sortu zuten horrelako joskintza lan askar baten, eta izan zen, azkenean, lehenengo urratza eta lehenengo atza beste, agian zirazki ez zuten jakingo korrikaren musika zer nolako presentzia eta araldeketa jasoko zituen denborarekin, ez? Egia da ere, garai horretako Amurizak ez zeukala ilezuria, haian 40 urte gutxiagorekin animosoago egongo zen, edo zer gauza egiteko, ez? Domekarako kantu bat? Ointxe bertan, lasai asko. Eta horrela hasi zen korrika, koral batekin, abes batza, ez dakigu nongo abes batza zen. Hori ez dakigu. Ez dugu hainbeste sakondu. Baina, emango diogu kaina bigarrenari, 1982an. Hori da. Nork egin zuen? Akelarre, korrika bi, eta aldaketa dator, guazen entzutera. Zenbat dantza Akelarrerekin, Erromeritan. A ber, Xabi, sartu. Akelarre. Dauka garai horretako soinu kalitatea, A ber, igo pizka bat, Xabi, igual. Garai hartako rocka. Akelarreren kamioi oraindik ikusten dut noizbait hortik, kaleetatik, errepideetatik, batean zoaz Nafarroa aldean kotxearekin, eta aurreratzen duzu kamioi bat beltza Akelarreren logoarekin oraindik, Ez dakit jotzen jarraitzen duten, baina kamioarekin zerbait egin dute, ze hortik dabil oraindik.
temazoa. Zer esan alde diguzu kantu honetaz? Kriston kontrastea egiten dauela Sabia Murizarekin, ez? Eta sartzen direla instrumentu berriak, beste kolore berri batzuk, bere garaian, ez dakit, soinu oso karakteristikoa une horrena, ez? Eta, ez dakit, rockaren une hortako representazioa, edo, ez? Osea, ondo jasota geratzen dela kantuan. Bai, eta ni ustez bai erromeriaren buma, ez? Osea, ja garai horretan hasten da dantza, bueno, plaza taldeen boom hori, ez? Joselu Anaiak, Egan, eta olakoak. Eta horrela aipatzen duzula Egan, nola ez, emango dotzegu bidea urrengo kantari. Ze, gainera, tituloaz originala da, korrika bat, korrika bi, korrika hiru, hain ez? Bai. Xabier Zaldiasek egindako kantua. Hau ahazte zina da, Dale, Xabi, maio. Korrika. Venga, Murrio, ez zaituzte entzuten. Zaldiasek kriston temazo egin zuen. Hau, benetan da, geratzen zaizun kantu horietako bat. Osea, azte zina da. Nik da ezagutzen dudan lehenengoa. Osea, beste biak ez nituen ezagutzen. Normal. Eta da lehenengoa. Normal oso gaztea zarelako, Ez besteak txarragoak zirelako. Ez dut hori esan. Baina hau egia da, hau baiz, apunteak josi zaizkigu. Nik behar dut, Xabi, nire iPad hori. iPad. Bakea dago. Eskerrik asko. Eta bai, osea, nire ustez hor bai etorri zela erromeriaren buma. Osea, Egan, Joselu Anaiak eta guzti horien buma. Igo kantu hau, merezi dueta. Irentxi arte, kilometro, gure herriko bide guztiak, naiz korrika, naiz geltxo. Baionan hasi eta Bilbon amaitu zen 1993an. Badakizun hor jaio zen 1993an? Oso urte ona da, ni jaio nintzen. Opa, Gorka. Horregaitik zera oso egan zalea, ez da? Ez que ikusi dizugu. Claro, matematikarien txat, jakin dezakezu zein den nire adina, incluso, osea, oso garrantzitsua. Bai, Baionan hasi eta Bilbon amaitu zuen. Leloa euskaraz eta kitxo izan zen, eta Gabriel Aresti poetari eskaini zioten. Opa! Mama! Ze kolaborazio Egan eta Gabriel Aresti, nork esango zuen? Bai, zer egingo diogu. Bueno, pasako gara laugarren kantura. Korrika lau. 1985. Bueno, prestatu zuen belarriak ze, da kantu bat, nik behintzat, gaur egungo korrikari jartzen digun imaginarioarekin, pertzepzioarekin, ez duzuna imaginatzen gaur egun izan daitekela korrikaren errepresentazio edo kantu bat. Guazen, aurrea. Bueno, hau ez da nire gustokoena, baina egia da oso berezia izango zela bere garaian, ezta? Bai, azken finean, como polifonia bat, hau ezberdinak, lehenengo planoan horra hotz bat, ez? Bai. Bere kontrapuntoekin baitare, eta... Uste dut korrika egiteko, kantu lasaia pika, baina oso ondo pasatuko zuten ziurrenik irten zirenean Atarratzetik Iruñeraino. Urte horretan, herri bat hizkuntza bat leloa, zabaltzen. Piarrez Lafite euskaltzaina izan zen omendua urte horretan. Begira. Ez dakit norden. Nik ez daren. Bai. Esperatzeko asan, Bueno, norbaitek baldin badakin norden Piarrez Lafite, udaletxeko lehenengo solairuan gaude, pasada itelametik, arazo barik, eta asaltzen digu, mikro bat usten digu, eta listo. Pasatuko gara urrengo kantura, 1987. Eta korrika 5. Endaiatik Bilboraino. Eta noren eskutik oso talde folk mitiko batetik, tipiko batetik, Oskorri. Moskorri? Oskorri. Oskorri, a ber, Xabi, zelan doa?
Endaiatik Endaiatik Bilboraino, claro, Lapurditik Bilboraino. Euskara zeurea lelopean eta Balendinen beita bertsolari eta idazlea omendu zuten urte horretan. Korrika uzari indarrak ekarri korrika itzari herri sarri larri korrika egarri karrikan elkarri korrika belarri berri jarri korrika oinarri lagun bizigarri korrika gitzarri irizire hurri korrika ituri gurekin etorri korrika. Gora folka. Bai, Hore Nacho de Felipe rapeatzen tutun. Dale, Xavi. Beldurrik gabe. Hau adibidez korrika egiteko ondo dago. Ritmo alaia dauka, Alegreto. Zelan ikusten duzu kantua, ze azterketa sakon egin duzu kantu honen inguruan nerea? Zure apunteetan zer jarri duzu? Agertzen direla adibidez, instrumento berriak, ala nola bibolina, eta oskorrik erabiltzen dituen bestelako instrumentuak, ez dakit okarinaren bat, eta bestelako horrelako instrumentuak ere agertzen dira. Okarina, Karinak parte hartu zuen, bai, kantuan. Okarina. Txiste txarra, baina egin behar nuen, hor zegoen doainik, jarri didate hor, pam! Oso ondo korrika, oso ondo oskorri korrikaren kantu egiten. Jose Miguel Barandiaran antropologa eta euskaltzalea omendu zuten. Barandiaran. Jarraitzen dugu, orain 1989ra, goaz. Eta orain lehenengo aldiz, jarri zioten nolabait, korrika kantuari beste izen bat ezala korrika 6, baizik eta gu aekakoak garai, izena jarri zioten eta Santi eta Maider sortutako pieza. Bai. Iruña eta Donostia arteko ibilbidea egin zuen 89an korrikak, Euskara korrika eta Kitxo izan zen aukeratutako leloa. Jose Miguel Barandiaran antropologoa hemen bai eta euskaltzalea omendu zuten, eta Santi eta Maiderrek egin zuten. Ez dakit Santi eta Maider nortzuk ziren, esan aldi guzu zerbait. Ez nik alaitz eta Maider bai, baino Santi eta Maider ez ditut ezagutzen. Uste dut, 89an oraindik alaitz eta Maider ez... Baino bai izan zen, korrika bat ikuste dutana joan zirela korrikan tipo euskaldatzen moduen korrikan ordan borila, eta txistuarekin etengabean. Bai, kalejira, bai. Bai, hor, ritmo horretan joango ziren. Oso ondo, jarraituko dugu, 1991, Zazpigarren korrika, zazpi. Korrika zazpi. Korrika euskara, euskaraz Euskal Herria. Eta baina zazpi da zenbaki berezia. Gasteizetik Baionara egin zuen. Remigio Mendiburu korrikaren lekukaren sortzailea omendu zuten. A ber, zer esan aldi guzu kantu nitaz. Bide bazterrian, lusar eraiten ari, baratze izkinean, pulso balasterkari pasatu aintzinean, aizinan pandana hori zedebru otez. Temazoa. Ipagaldeko hitzekin. Ipagaldeko? Eta nork egin zuen kantu hau? Irigoneien anaiak eta Mikel Erramuzpen arteko kolaborazio bat izan zen. Irigoien anaiak, zer ziren beste romeri talde bat? Izalik, Gaztegiak gara igual hau hasieratik ikasteko. Igual egon behar zen gu baino nagusiago, ni baino nagusiagoa den norbait, agian. Oso pertsona friki dakiena... Epena DJ Bull joan izatea, zeberak ziur ezagutzen dituela guzti hauek, Oso ziur. DJ Bullek hau ziur pintzatu duela noizbait, Justo itxiera orduan, en plan, venga, danok etxera. Oso kantu polita. 1983ra pasako gara. Klasiko batekin. Hor klasiko bat, bai. Iruñan abiatu eta Bilbora egin zuen bidea urte horretan korrikak. Denok maitu du gure herria euskaraz, izan zen leloa. Eta Martin Ugalde kasetari historialari eta idazlea omendu zan. Eta sortzaileak Tapia eta Leturia, eta Aide Korrika! Bale, Tapia, bale! Beno Gorka, nola mugitzen dituzu zure garriak! Madre mia. Ze ondo, hau egia esan da tematxarra izan zen, Astu ezina, Aide Korrika. Ni gara horretan ez nekien zer zen Aide,
osea, dudak nituen, zer izango da aide, gara, txikia nintzen, oso txikia, 10 urte. 10 urte, 10 urte. Eta zer daukagu kantu honetaz? Ze berezitasun? Panderoa? Ez, panderoaren dik ez da iritzi. Ez da iritzi, eta leturiak ez zuen panderoa jo, hemen? Seguro bai, ez dut uste. Iso entzun gondo? A ber, Xabi. No, panderoan presentzia agertzen da lehenengoz kantunetan? Nire ustez bai. Bueno, agian aurretik bai, baina ez dugu entzun, baina tope eta eturia pandero saleak ziren. Oso. Eta panderoa mugitzearen saleak, bai. Zu. Ez? Bai, gu bezala, horka gu bezala. Kantu honek eramaten nau nire bizitzaren alde txuri beltzera edo sepiara gutxi gora bera. Osea, gogoratzen dit nire haurtzaroa. Osea, igual izan zen ikastolan, ikasi genuen lehenengo korrikaren abestietako bat. Ze polita gure bizitza zeharkatu alizatea, ez? Korrikako temekin batera, eta gure bizi momentuak eta korrika. Egia da, hemengo inori zaiola sola gure bizitzaren ezer, baina, bueno, hemen gaude... Baina norberak egin dezaken ariketa bat, aber nora eramaten nauen kantua, honi zertan nengoen, non nengoen... Eta gaineran, osea, norbaiti ez badioa sola, kesak Txabiri eta Aiaraldeko jendeari. Osea, beraiek deitu gaituzte, eta etorri gara. Bai, hori. Eziltasun hau da, urrengo kantua pasatzen gara, urrengo kantua 1985 izan zen, ni hor ja Laizter jaioko naz, eta sortu zuten Maixa eta Isiar, Alex Sardui, Kepa Junkera, osea, klasiko batzuk, eta titulua zan, edo da, Bizi Ganoraz, gorka. Tematxarra hau bai, hau da, ahaztu ezina. Hemen ziur panderoa zegoela, beba. Bizi Ganoraz, ez egin galde guzen bat lagunote, nirekin asko izan gaitezke. Itxasoa, uratarea. Temazoa, Donibane Garazi nasi eta Gasteizen amaitu zen 9. korrika, Jalgi Adi Euskaraz leloa zabaldu zuen, eta Mikel Laboa izan zen urte hartako omendua. Bai, Mikel Laboa, Constrictor. Mikel Laboa gerora entzungo dugu bere kantua be. Entzungo dugu Mikel Laboaren kantua? Bueno, ez badago ez derik, entzungo dugu, bai. Oso polita izan zen hau, Aimar, kantu hau, Tematxarra, Bueno, Aimar ikusten baduzu hortik argazkiak ateratzen, jarri zuen irrifarrerik politena, eta txalo bat eman, gero. Ostean, txalo bat, txalotu, ez txalo bat eman. Ez du hainbeste merezi. Jarraituko dugu errepasoarekin. A ber. 10. korrika iristen da, gorka, 10. 1987an. 1987, 10. edizioan, lehenengo korrika gogora ekarri nahi izan zuten, eta ibilbide eta lelo berak aukeratu zituzten, kuriositate moduan. Oñatitik Bilboraino, errepikatu zuten bidea, eta Euskal Herria korrika izan zen leloa. Bai, eta niri kantunek mugitzen hau tipo Euskal Herri osatik zehar, bakizu, gogoak ematen dizkitu, gogoak ematen dizkitu, bai, korrika, ez dakit, garraiatzen hau Euskal Herrian zehar, ez? Euskal Herriko korrika? Niri ematen diate gogoak korrika egiteko Euskal Herrian zehar, eta zigorrenik helduko naiz, Murrioko udaletxeko eskaieren bukaera arte korrika. Egia da, hemen bebai, jartzen dela, garai horretan, romeriak, trikiak zeukaten garrantzia, ez? Triki doinuek zeukaten garrantzia gozategirekin. Hori, eta gainera gaur arratzaldean zeiretan, hemen Amurrian gozategiren kontzertu, Gaur gozategi? Bai, hombre. Ezin dugu, galdu. Eskatu barko diegu kantu hau, ez? Ez que gaur gauza gehiagi daude eskualdean. Nik lioa daukat gaur. Hautatu behar. Jarri gozategi, merezi dut. Panderoaren presentzia oso agerikoa da. Izkiak izkututik Xabi Gabian kaluzek
Oso polita da zen kantua benetan, ederra. Osea, hau da, korrika guztiak kadeneta formatuan egiteko kantua. Osea, eskutik helduta, ez tropel moduan gaur egun egiten den bezala, ez kadeneta. Hau da, furgoneta Arrigorriagan eta bukaera Amurrion oraindik irtetzen. Ulertzen? Sekaro, kadenetan. Bueno. Ulertu dizu. Gaur nahi baduzue kadenetan hasi korrika, oso polita izan. Eta, bueno, hemendik bagoaz, 1989an Jose Ripiauk prestatu zigun kantu batera, bat eta bat izenekoa, eta eramango digu beste kolore edo, ez dakit, sonoritze batzuetara, gure gerriak aldakap berak eta gora egingo da diguna, entzungo dugu. Batukada bat. Bai, uste dut hauek zirela Txatunga Benbe, ez badut gaizki gogoratzen, Txatunga Benbe zen Bizkaian Bilbo aldean zegoen batukada oso famatu bat, eta garai horretan Inigo Muguruza bizizan Gallarta inguruan, eta berak egin zuen kantu hau. Ikusten dugu euskal musikaren anistasuna, ez? Bai, eta besten duena hor, uste dut dela Kim Mafrundiko Alain, abeslaria uste dut Alain deitzen zela, bai. Eman, Xabi. Beti batuz Hor, Inigo. Korrikagoaz gure bidea gertatuz Pauso bakoitzeko hitz bat. Bueno, 11. korrikak bat eta bat 11 leloa izan zuen, zuetan euskaraz, eta Iruñetik Donostiaraino joan zen, 11 pertsona omendu zituzten, bat beharrean 11 omendu zituzten, Jose Ángel Iribar, Jose Ramón Etxeberria, Jose Miguel Etxenike, Maitane Araguaz, Argine Iturregi, Laudioko ikastolaren sortzaileak, Euskal Herria Irratia, Etxepe Enpresa, Arantxa Udalerria, Mendia Optika eta Maiatxe Editoriala izan ziren omenduak urte horretan. Bai, Laudioko ikastolaren sortzaileak omendu zituzten. Bitu ez genekien, baina oso detaile polita. Bueno, beti gozaberak ikasten dira gorka. Venga, jarritzen dugu? Bai, eta hortik bagoaz, pixkat Inigo Muguruza aipatu duzu, bain dator Fermin Muguruza, bere 12. edizioa, 2021, bere korrika, Big Beñat izena, eta erturatuko gara ia Fermin du bit manifestera. Mugimenduan badatorta Big Beñatentzat beste zinezko misio bat mundu bat bildu da konsignar ezin utzi. Ni ustez, hemen Ferminek sartu zuen pizka bat elektronika mundua, ez? Korrikaren kantuetan, eta pizka bat modernismo toke hori eman zion, ez? Musika akustikoetatik, gauza sintetikoetara pasatuz, eta... Bai, eta gero musika, bideoklipanen hasieran telefono bat ageri da ere, telefono mugikor bat izango dena, orduan baita ere sartzen teknologian, zea... Bai, garai berri baten islada da, ez? Transizioa. Korrika, hau da, Korrika 2001, Gasteizetik Baionara joan zen korrika, eta Euskal Herriko Bertsozale elkartea omendu zuten urte horretan. Bai, eta bideoklipan bukaeran agertzen da guk oso barneratuta, guri oso barneratu garatu zaigun leloa dela tipi-tapa, korrika, ez? Mani baten ia, botatzeko modukoa den hori, kantu honen bukaeran agertzen da. Bai, nire ustez hori. Tipi-tapa, korrika. Korriketako leloa bilakatu den kantuetako bat da, ez? Esan daiteke. Gainera oso animosoa da, azkar korrika egitea eramaten zaituen kantu horietako bat, ez? Bai, holan eskuak mugitzen eta guzti, Hori da. Pantumaka, seguna. Eguerdia da. Pasako gara pizkanaka 13. korrikara. Eta pizkanaka esaten dudanean oso motel pasatuko gara 13. korrikara. Ferminen abiaduratik Mikel Laboa eta Rupert Dorikaren geldotasunera, lasaitasunera, sakontasunera. 2003an, gero bat gaurdanik izenarekin. Eta Ruperrek entzungo dio laizter.
Harri, herri, irri, urri. Bueno, korrikak urte horretan 3 egun berandu heldu zen, ze karo. Abiadura honetan, ez, broma da. Bai, baina, iritsi ziren oso, ez dakit hau, argitasunera ematen dizun kantu bat da, ez, itxaropena eta emozioa mugitzen zaizu bat, argia ikusten duzu, ez, ez? Ez, Oso sentitzen ez, benetan. Saiatu nahi sentitzen, baina azkenean ez. Ez doka mairuko zea gainera ekartzen du gogora ere. Hori da. Kantu, ez dakit bere. Maulen hasi eta Iruñan amaitu zen AEK-arekin herri bat geroa lantzen leloa aukeratu zuten, eta ez dok amairu mugimendua amendu zuten. Oso korrika berezia izan zen, urte horretan Euskaldunon egunkariaren itxierak eragina izan zuelako, eta gainera, Nafarroako gobernuak korrika Iruñan sartzea debekatu zuen, naiz eta azken momentuan debekoa indargabetzea lortu zuten. Beraz, oso urte berezia izan zen, eta, kantu berezi hau, azten ez den kantu horietako bat da, baina egia da, korrika egiteko ez duela asko animatzen, Eman, Txabia, Herri bat osori, gero bat, gaur nik ez dut, amairu ez da male. Eta jarraituko dugu gure repasotxoarekin. Niretzat, emendatu orain, como inflexio puntu bat bezala. Beste bat. Beste bat, bizitza inflexio eta eskintensoa bizitza gorka. Eta, apatu nahiko nuke ez, como pixkat kontzientzia pizteko, zenbat genero aldetik, ze pertsona hautatzen diren kantuak iterakoan, edo garai horretan zeintzuk hautatuak izan ziren ez, oain arte, eta bendik aurrera zeintzuk hautatuak izan diren. Eta, entzuko dugu 14 korrika, 2005koa, Afrika Big Bang, ni ere bai izenarekin, eta inflexio esaten ez, ze azkenean, Afrika bere gurasoak Ekuatoria Gineatik etorri ziran, eta hartu nolabait bera ez dakit Euskaldun berriaren, argazkia ekartzen digu momentura ere, ez dakit, anistasunaren zea pizten digu, orduen zentzu hortan ez, polita da, ikustea nola, ez dakit, korrikaren bitartez nola kapak eitzen diren gure imaginariora eta gure, ez dakit. Bai, eta nola jende ezberdina euskarara biltzen doan, ez? Bai. Jatorri ezberdinetako euskaldun berriak. Fermin ere, kantu hau, parte izan zen, Iruneko AEK-an sortu zuten euskaldun berriek diska bat, edo euskaltegiko kideak. Afrikaren kantu hau. Bai, eta bertan, diska horretan Fermin baita parte hartu zuen, ze Ferminek joan izan zen bere garaian, ez dakit bere euskaran zea. Bai, egia da. Emaiok, Afrika. Jungle erritmoa. Hemen aipatzen du noizbait belaunaldi eta egia da oso idei polita dela, ez? Pasatzea lekukoa belaunaldi bai euskararena eta korrikarena. Bai, eta ekartzen dizkigu beste tradizio eta soinu batzuk, ez? Jungle erritmoan eta... Bai, egia da. Jarraituko dugu, ze Txabik begiratzen gaitu arpegi arraroekin, 10 gutxi pasata dira, eta 2007 urtera goaz, nik ja nagusitzen hasi nintzen, 15 korrika, eta Karrantzan hasi zen 15 korrika, Iruñaraino, heldu hitzari, heldu lekukoari, heldu elkarlanari, heldu euskarari, heldu herriari, leloa zabalduz. Heldu, heldu zen, garaiz heldu zen. Noren esku izan zen kantu hau? Niko Etxart eta Eldrogaz. Entzongo bertzino ofiziala dala hau, eta gero... Urte horretan, Euskaldu emakumeak omendu zituzten, Euskaren transmisioan egindako lanaren gatik. Eta 2 gizon jarri zituzten kantan, emaiok, Txabi? Esan bezala Niko Etxart eta Eldrogaz, oso kantu rockeroa, egia esan da garai horretan nire ustez bogan zegoen estilo bati helduz, eta gero gainera
kuriositate moduan, ez? El Drogaz euskalduna ez izan da, kantatzen duen kantuan Niko Txartekin batera. Baina, urte horretan... Sortu zan beste kantu bat... Sorpresa! Ai, zein eskutik! Kasko emozionatzen naiz! Dutxu zartu zuten beste kantu bat? Urte horretan, Pirritx eta Porrotxek eta Marimototxe ez dakit, bai, bazegoen ja Marimototxe, eske nik ez nituen errapatu. Beraien kantu propioa egin zuten urte horretarako, korrikari beraien aportazioa egin nahian. Eta gure buruetan geratu dana, eta bihotzetan, eta gorputzen, eta leku guztietan, eta ditzen da Txispun Korrika! Txispun Korrika! Korrika! Karo, kantu honekin nork gogoratuko du Niko Txarte eta Drogazen kantua. A ver, kantu hau zen tematxarra. Oso divertigadia da. Bai, katxi porreta! Oso ondo. Eta gainera, gaur egun bebai, korrikan zehar, ibilbidean asko entzuten den kantua da, ze oso alaia da, oso animotsua, eta gainera ritmoa alaitzen eta askartzen duen kantu egietako bat da. Jarraituko dugu, 2009 urtea. Betagarrien eskutik, ongi etorri lagun, beste, ez dakit, gure oso presente daukagun zea bat, ez? Eta entzungo dugu ondo letra, musika... Eskadoinuak... Ze gauza, musika sortzea korrikarako, zelako enkargua... Zelako marroia, Pentsatu sonoridadeak, pentsatu letrak, zer transmititu nahi dozun, zer potunta gauden orainean. Wow! Eta gainera, pasatzen dizuten leloa respetatzea, zaila izan behar du. A ber, Xabi, emaiok? DJ, musika! Betagarri! Dantxa, Aitor, venga! Yep! Gerria mugitu! Yep! Bueno, hemen irrati estudioan kriston ambientea daukagun horbait, eta espertuta balin badago hortik plazatik edo, igo daitela ona, udaletxearen lehenengo pisuan, ekartzea pintxo bat eta gara pare bat, ze kriston giroa dago hemen. Eta gu egarri gara. Eta gu emozionatzen gara. Kriston beroa, por cierto, Aire girotua, gaur ez dut ordaindu. Eska elektrizitate oso garesti dago. Jarraituko dugu Betagarrien kantutik, bueno, urte horretan Tuteratik Gasteizeraino egin zuten ibilbidea, korrikan, ongi etorri euskaraz bizi nahi dugunen herrira, izan zen leloa, eta euskara ikasi eta transmititu duten horiei eskaini zieten ordura arteko korrikarek luzeena izan zen. Eta 2011 heldu zen, eta hemen ja modernismoa... trikia musika elektronikoa, ez? Gure Ines Osinagak sortu zuen, ez dakit, estilo berri hori trikia eta musika elektronikoa uztartzeko Euskalakari izenekoa. Gozen eskutik eta kokatzen gara 2011 urtea. Gozen! Haze zuen musika gozea! Tematxarra! Miren zurroztuak ginen, zuri hori berde eta korri ginen, baraka eldon veterano ginen, arriskua ginen, erromeria ginen. Bueno, esan bezala, gozek egindako kantua, Ines Osinagaren ahotsan, Trebiñutik hasitako korrika izan zen, Donostiraino, eta maitatu ikasiari Euskalakari leloa zabaldu zuen. Eta urte horretan Euskaltzaindia izan zen momendua. Eta hortik ziztu bizian bagoaz urrengora, datorrela Esne Beltzaren eskutik, bagoaz izenarekin, eta zer urtetan izan zen? 2013. Hortze. Hemen ja eskratxak, eskratx doinuak, DZ hor. Gorka, bota irrintzi bat. Ez, eman euskara elkarri lelopean, andoa indik irten, eta Baionaraino ibilbidea egin zuen korrikak urte horretan, eta euskara ikasten ari zirenei eskaini zieten. Esne Beltza, a ber, Xabi, emaiok, Esne Beltzari?
hoiekin ez. Wiki, Scratch. Bueno, jarraituko dugu, 2015-era. Hori da. Eta zer daukagu 2015-ean? 2015-ean daukagu denok korrika kantua, izenekoa, eta zengo nuke sortzaien artean hainbat taldia dagoela. Korroboratzen duzu? Hainbat taldea? Arrasateko hainbat taldea? Neskak? Bai, ez dakit. Euskara lauda esan gure pele herria. Ez dut uste. Bueno, 2015 urtean korrikak Urepelen izan zuen hasiera eta Bilbon amaiera izan zuen berriz. Euskaldun izan zen leloa eta Durangoko azoka izan zen omendua urte horretan. Ez dakit nortzuk izan ziren, egia da kantu hau? A ber, jarri dut dago, zabi? Euskara da kanporata denok korrikara. Euskaldunak herrietan. Urepeletik Bilbora lekuko agidatzen. Uste dut bai ez dagoela hainbateko abeslari, bai, baina besteak ez dakit nortzuk diren, baina, bueno, kantu kuriosoa, ez da, bueno, abestia berez jartzen du... Bizitzan misterioak... Abestia jartzen du Oskorrirena dela, Bai. Berriz ere Oskorri, bueno. Bai, Fermiek ere errepikatu zuen, eta inork ez zion eskatu. Oskorri. Jarraitzen dugu, 2017-goaz. Gerturatzen ari gara orainera. Bai, Otxandiotik Iruñara joan zen urte horretan korrika. Eta temazo batekin, ez? Zirkorrika. Batzuk izan zen leloa. Eta... Ez que honekin, emateizu gogo bat, herriko esiak hartzeko edozein erronberian erdian eta azteko korrikan erditik, ez da? Osa, pasada bat. Esan duzuna herriko esiak hartu, pentsatu. Hale, Xabi, Maior. Herri honen ilusionistak bidera mundura atera. Emakumearen presentzia nabaria ja, azken kantu hauetan, ez? Xaro. Miren Narbaiza, ez? Dago hemen. Mise. Bateta batzuk gara ona, euskara bat mundu Eko ekilibristak, zuirenzle optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herri garoko gara. Venga, hau ez atera! Ze, guazen udaletzetik korrikan eta... Ez digute mikroinalambrikorik jarri, baina bestela, Ja, errute bat eman eta torri. Jai. Bueno, basako gara hurrengo kantura. Bizitza dantza egin ostean, ez? Beste modu baten igartzen da. Kantu prepandemikoa. Bai, eta dator, da, ez? Mundu underground zera eramaten digun kantu bat, baina underground, gero agertzen da txistu bat, orduan folklorea, eta ez dakit, bestelako musika estiloak sartzen ditu, ez? Bideoklipean agertzen da bukaera, gainera, Laudioko gure baierako pertsona txistulari bat parte hartu zuen bideoklip horretan, eta nortzuk sortu zuten? Bai, kantua berez Ferminek sortu zuen, uste dut, eta gero aparte hartu zuten, Fermin, Mademoiselle, La Furia, La Basu, uste dut agertzen dela, bueno, zenbait emakume batez ere, eta gero, bueno, horre sartzen da bai beste puntu bat, dela bideoklipean breakdancerrak, nahasketa oso sakona, estilo aldaketa, estilo nahasketa oso, bai, kale estiloak, baina aldi berean txistuarekin, trigiarekin, eta tradizio tresnekin elkartu. Gauza hibrido moderna gorka. Hori da, Fermin oso moderna da, sartu Fermin. Zendua, hause da gure leloa, popo posiblea da klik aldatzea, elkarren artean konektatzea, praktikatzea, euskara gure artean bizitzea, lan banaka taldean, aukeratu zure lekua bidean, herriaren arnaza sentitzen da, korrika datorrenean. Zugabe, hau ez da posible. Klika izan zen urte honetako kantuaren izena, eta bueno, esan bezala oso modernoa. Eta ondoren pandemia eta hartu zen. Eta zirkorrika jartzen dizu ritmo oso altua, holan oso bizia. Korrika jaisten dizu pizkatolan erritmoa, eta orain dator, atera dan beste azkenengo temazua, ez? Eta gero kuriositate moduan, lehen inpareetan egiten zen korrika, eta orain urte bikoitzetan egingo da. Pentsatu alduzue, orain urte bikoitzetan egingo da. Ez dakit edo... Zer luzido gorka. Dena normal baldin badoa.
Ez da etorri inor plazatik oraindik garagardo batekin, espintxo batekin. Nosotros zergatik. Norbait aldago hor, behan, gu entzuten. Bueno, bukatzeko aurtengo kantua. Nork egin du aurtengo kantua, Nerea? Aurtengo kantua, 2022koa urte berezia, zeposa. Hitzekin du izena, izenburua, eta, egingo dugu pizkat nortzuk parte hartu duten aipatuko dugu, ez? Hitzak sustraiko linak jarri dio, musika Nerea Urbizuren eskutik, abeslariak nortzuk izan dira Gorka? Ane Garzia, Anari eta Nerea Urbizu berak. Eta musikariak izan dira alde batetik bateria, Ander Zulaika, basua, Itzasotze beste, gitarra, Inaut Gaztainaga, pianoa Nerea Urbizu. Ikusten dugunez, zenbat partaide, ezta? Bai. Gipuzko arrasko. Bai. Ez da gizien hartatzen dan, Zer egingo diogu? Aurten Donostin amaitzen da, aurten. Horregatik agian. Espero dugu Kriston Festa egotea Donostin. Donosti eta Festa inoiz ez dira bateragarri izan, baina ziur aekako jendeak kriston giroa sortuko duela eta kriston fiestoia egongo dela korrikaren bukaeran. Eta bestela Arabatarra joango gara Gipuzkoara eta ikusiko zu antzerako sortzen dugu. Incluso Bizkaitarren bat, igual. Bizkaitarren bat. Entzungo dugu aurtengo kantua, ez baduzu oraingo zentzungo zergo izan, Xabiki aiaz du jarri, gaurkoz agurtuko gara. Baina itzaron, bukatu horretik. Zuk, Reolan, azkenen horiketa bat, atzera bota desu eta guzti. Ez egoen prestatuta, Bai, ez egoen prestatuta. Beste guztia bai, baina ez. Nortzuk, nor izan daiteke urrengo korrika prestatzen duten abeslariak? Oso zaila. Baina ez dakit, emakume gazteak izan behar dira. Emakume gazteak, edo, ni imaginatzet holan, bakizu. Izan behar dira, emakume gazteak eta berriak, hasi berriak direnak. Ja, eta igual kolore eta doinu birek ekartzen dizkutunak, ez? Kolore berriak, doinu berriak. Ni bestean imaginatzen dut amets berriak. Mursegoko kumbia eskimal, baino lan biakatuta korrikan, olakos. Vale, Nerea, agurtu, esan agur. Bagoaz, Xabi jarriko digu aurtengo kantua, mila esker guztioi. Mila esker Gorka. Eta datorren korrikar arte. Hori. Oinetakoak lotu, ta utzi oinei libre, belarretan
Chamorro eta Nerea Iglesias izan ditugu gurekin, korrikak eginiko, urte luze hauetan eginiko edizio guztion errepasoa egiteko, abestiak aitzaki hartuta, 1980an hasi dugu ibilbidea, 2022an ez dugu bukatu, astear baitago. Oraindik ere 22. korrika hau, dakizuenez, arratsaldeko 4etan izango da lehenbiziko hitzordu nagusia, ekitaldiaren hasiera Juan Urrutia plazan bertan, eta 4:30etan abiatuko da, ja furgoneten atzetik, korrika lehenbiziko kilometroa Amurrioko AEKak eramango du, urtetan euskararen transmisioaren alde eta alfabetazioan eginiko lanaren aitortza gisa, eta hemendik eta apirilaren 10 bitarte, Donostiara iritzi arte, Euskal Herriko txoko ugari bizitatuko ditu, zeharkatuko ditu euskararen alde hitzekin lemapean, 22. korrikak hau esan da. Onaino iritzi da, gaur goizean 10etan abiatu dugun zuzeneko telebista saio hau, eskerrak ematea, baino ez zaigu geratzen, ikusentzule, guztiei, Amurrion saioa jarraitzen aritu zareten hori, nola ez, elkarrizketatu orori, eta gogoratzea, korrikaren jarraipen berezia ikusgai izango duzuela, aiaraldea.eu zen, gaurko irudiekin, eta datozen egun guztietan, AEKaren aplikazioaren bidez, korrika.eu webgunaren bitartez, eta AEKaren sare sozialen bidez. Beraz, hortze korrika eta bakoitzak tokian toki, nahi duen moduan euskararen lekukoa hartzeko deia, gozatu eta jarraitu hitzekin euskara jazten. Itzekin